Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on eta ongi etorri Bigarren Kafera, egun handia gaur Irunen. 30 urte betetzen dira Irungo alardean emakumeak soldadu gisa lehen aldiz ateratzen saiatu zirenetik. Aurreko hilabeteetan emakumeen parte hartzea eztabaidatzeko prozesu bat zabaldu nahi izan zuten Bidasoaldeko emakumeek, baina ez zitzaien inongo aukerarik eman. Mespretxua eta irainak baino ez zituzten jaso. Beraz, 1996ko San Martzial egunean, 57 emakumek Urdanibia plazatik San Juan plazarainoko bide laburra egin zuten. Irainak eta biolentzia fisikoa jasan zuten ikusleengatik. 30 urte hauetan borroka etengabea izan da. Euskal Herrian emakumeen eskubideen eta jai berdintzaleen borrokaren erakusle esanguratsuenetakoak dira Irungo eta Hondarribiko alardeak. Baina oraindik tamalez asko dira uste dutenak emakumeek ezin dutela festa horretan parte hartu. Eta horregatik egin daitekeela berresteko beste herri batzuetako adibideak ekarri ditugu. Ehiza, luzeegia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre zure legeen kontra, zure usteen kontra. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten nauzunetan. Aginteak men egiten dizunetan, aurkituko nauzu hemen, izango naiz hemen. Antzuolako alardea da horren adibidetako bat. Pentsa, pasa den urtean, 2023an Hondarribia berdintasunaren hiria saria jaso zuten. Izan ere, Jaizkibel konpainiak Antzuolako alardea biziberritzeko taldeari egin nahi izan zion aitortza. Antzuolako udalari eta prozesu guztian parte hartu duten herritarrei tradizioa biziberritzearekin batera bi ildo jorratu dituztelako, genero berdintasuna eta arrazakeriaren kontrako borroka. Prozesu zinez interesgarria izan da Antzuolakoa. Lehenik eta behin, Antzuolako alardea ez delako denboran izoztutako errekreazio historiko bat. Antolatzaileen arabera, jaiak etengabe eboluzionatu du garai bakoitzera egokitzeko eta hainbat aldaketa garrantzitsu izan dituzte azken hamarkadetan. Antzuolako alardea edo Mairuaren alardea 19. mendearen amaieran hasi zen eta ordutik, garaian garaiko balioetara egokitzen jakin izan du. Esaterako Mairuari turbantea kentzeko eta zapaltzeko agindua kendu zen, edo laurogeiko hamarkadatik aurrera diskurtsoa gaztelaniatik euskarara pasa zen. Elkarrekin mundua aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire hauspo izango zara, ni zure babestokia. Ta hitzez hitz, etorkizuna berreraiki, ta hitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Ta-tarara, ta-tarara. Hala ere, aldaketarik handienak eta nabarmenenak 2009koak izan ziren. 2000ko hamarkadaren hasieran herritarren partaidetza jaisten ari zela eta 2006an Antzuolako udalak eta Mairuaren alardearen kultura elkarteak Eusko Ikaskuntzari ospakizun honi buruzko ikerketa enkargatu zioten, proposamen berriekin ospakizuna indartzeko asmoz. Ikerketa horretan eta antzuolarren parte hartzearekin argi geratu zen alardearen biziraupena ziurtatu nahi izatekotan aldaketa batzuk egitea ezinbestekoa zela. Hala 2008 eta 2009an talde ireki bat osatu zuen. Osatu zuten udal ordezkariak, Mairuaren alardearen elkartekideak eta herritar talde bat lanean aritu ziren alardea eraberritu nahian. Horrela sortu zen alardea biziberritzeko taldea. Talde horren ekimenez, alardeak eraberritzeko eta egungo balioetara egokitzeko prozesu sakon bati ekin zion. Besteak beste, Mairuaren irudia duindu egin zen, ordura arte soldauden buruzagiarekiko azaltzen zuen menpekotasuna gaindituz eta protagonismo handiagoa emanez. Mairua bera errege izatera pasatu zen, jantzi dotoreez gain zaldi gainean joaten hasi zen. Bere guardia propioa eta musikoak jarri zitzaizkion. Thank. Diskurtsoa leundu zen testuko hainbat hitz eta aipamen moldatuz, esaldi berriak gehituz, genero bietara egokituz, hizkuntza eta kultura aniztasuna islatuz, historiarekin ere hobeto lotu zen. Eszenografia indartu, antzezpenaren koreografia zaindu eta aberasteko hainbat elementu gehitu ziren, bai dantza eta baita musika aldetik ere. Eta emakumeak ohiko postuez gain, rol garrantzitsuetan sartu ziren fusileroen artean esaterako. Emakumeen integrazioa hurrengo urteetan osatzen joan da eta 2011an buruzagiaren guardian edo 2012an kainoi eramaleen artean ere sartu dira. Eta are gehiago, gaur soldadu konpainiaren kapitaina ere izateraino egin daiteke eta Antzuola horren adibidea da. Tolosan ere badugu gure alardea parte hartze mixtoarekin. San Juan alardeak Gipuzkoako foru milizia zaharrak oroitarazten ditu. Dokumentazio batzuen arabera 16. eta 17. mendeetan arma alardeak ospatzen ziren Tolosan herriko miliziak ikuskatzeko. 1876an foru miliziak desagertu ondoren militarrek funtzio praktikoa galdu zuten, baina San Juan jaietako parte izaten jarraitu zuten. Tradizioak aurrera dirau eta 1988tik aurrera alarde bateratu bakarra antolatzen da. Eta emakumeak, bueno, ba gaur egun parte hartzen dute bai, baina ez da beti hala izan. 1983an egin zuten lehenengoz. Ideia inauterietan sortu zen, emakume lagun talde batek bazkari batean eskopeta konpainia bat sortzeko ideia izan zuen, emakumeok ezin baikinen eskopetari bezala atera. Orduko alkatearengana joan ziren eta gizona zur eta lur geratu omen zen, baina ez zegoen horri buruz ezer markatzen zuen legerik, hau da, inork ez zuen esaten ezin zirela emakumeak atera, eta beraz, konpainia sortu zuten. Hantxe atera zen kalera soilik emakumez osatutako konpainia. Lehenengo aldiz eskopetarekin, izan ere ordura arte emakumeak soilik kantinera gisa edo umetan kartutxera bezala atera zitezkeen. Arrakastatsua izan zen lehen aldi hura. Lizardi izena jarri zioten konpainiari, izan ere garai hartan Lizardi izeneko elkarte gastronomikoa zen emakumeak onartzen zituen elkarte bakarra. Lehen urte hartan parte hartu zuten emakumeek diote konpainiari emakume izena jartzea ere pentsatu zutela, baina Lizardi izenarekin jarraitzen dute. Handik 5 urtera, 1988an, Uzturre izeneko konpainia jaio zen, eta hura sortzetik mistoa izan zen. Egun 19 konpainia ditu Tolosako alardeak eta guztietan ateratzen dira emakumeak. Beste herri batzuetan dantzarekin gertatu dau, Legazpiko ezpata dantza gutxienez 1624tik dago dokumentatuta, nahiz eta lehenago ere dantzak dantzatzen zelako susmoak badauden. Tradizioz, soilik gizonek dantzatzen zuten hau Mirandaolako Gurutze Santuaren jaietan. 2011koa izan zen inflexio puntua, baina aurretik ere edizio pare batean zenbait emakume sartu ziren dantza taldea osatzeko gizonak falta zirenean. Hau da, emakumeek parte hartu zuten aurretik, baina salbuespen gisa. Benetako une simbolikoa 2011ko maiatzaren 3an iritsi zen. Urte horretan, Sustraiak taldeak ezpata dantza berezi bat prestatzea erabaki zuen. 15 dantzari gazte atera ziren, denak emakumeak ezpata dantza egitera. Emanaldia isilpean mantendu zen azken unera arte ikusleak harritzeko. Ba horiek adibide batzuk, tradizioa egokitu daitekeelako eta festak ere ingurune parekideak izan behar dutelako. Kasu gehiago ere badaude zorionez gure jai ereduetan soilik gizonezkoentzako diren espazioak geroz eta gutxiago baitira. Baina dena ez da festa izango, guk lan pixkat ere egin beharko dugu. Ea, zeintzu dira gaurko gonbidatuak? Julen Unanue festazalea da, ziur uda parrandaz parranda igaroko duela. Gaur denboraldiko bere azken kolaborazioa egitera dator. Lehen aldiz berriro podcastaren atal berri bat dakar Pablo Zurutuza,k oraingo honetan Jokin Barriola musikariarekin aritu da lehen aldiei buruz. Asier Basurto Arrutik turismoa desazkundera bidaia liburua idatzi du eta hortik abiatuta Donostiaren egungo egoeraren argazkia egingo digu. Tira entzuleok, ba, ekainak 30 ditu gaur eta asteartea da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin entzuleok, Julen Goikoetxea Orbegozo, egun on. Baita zuei ere. Eta zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egun on. Egun on. Noa Gaztañaga Oiarbide, egun on. Egun on. Xabi Arrita Gonzalez, egun on zuri ere. Egun on bai. Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeiza Arandia. Egun on. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1417garrena du, goizak 10:20. Ekainak 30 badoa, urteko seigarren hila baina guk oraindik egun batzuk gehiago egin beharko ditugu zuekin, datorren ostiralera bitartean. Esandakoa, ongi etorri guztioi, Naiz Irratian zarete, bigarren kafean. Tira, ba, giro goibel xamarra kaleetan eta Michael Kiwanukaren One and Only kantu goibel xamar honekin ere abiatu dugu guk gaurkoa Barkatu, 1417garrena, eta seikotea osatuta gaude hementxe, ba, gure laborategian, gure bigarren kafearen mahaian maite duten tartearekin abiatuko dugu saioa, baina hementxe gure txatean dagoeneko ari zaizkigu egun on, ni iaz egon nintzan Antzuolako alardean grabatzen, ze luzea baino ederra, Unanue gaur datorrela, por fin, ezagutu ginen dio Gorkak. Bueno, eta eskerrik asko bideoan parte hartzeagatik. Nire maite duta da bihar herri olinpiadak Zumarragan izango direla eta emakume talde honenari saria emango diogula. Ze ederra plazan saria ematea eta Zumarragako ezpata dantza baita ere. Indiokerrek, egun on gaztiak, Eneko gaur green, bai, berde, barkatu Eneko, berde, ilun xamarra, baina berde ez da. Pero atzo arropa eskatu zuen hemen, irratian, etorri zen pertsona bat, poltsa batekin, eta hantxe dauka arropa. Hori da, bueno, entzuleek ere jakin dezaten, ba, bueno, arroparik baldin badute erabiltzen ez dutena, ba, etor daitezke, ba, bigarren kafera, ba, arropa uztera, ze nik erabiliko dut, nik aprobetxatuko dut, eta Hau da, Naiz irratiko mikrofonoak erabiltzea helburu pertsonal batekin. Bueno, hemen patata tortillak eskatu ditugu eta iritsi dira. Hemen sandwichak eskatu ditugu eta iritsi dira. Ah, ba, ni gose naiz, eh? Baina hau ez da helburu pertsonala. Bai, norbaitek ere patata tortillak ekarri nahi badu. Hau da, helburu estetiko bat, saioari helburu estetiko bat emateko. Ojo, ojo, Gorka galdetzen du, ze taila duzu? M. Denak. ML. Denak, Bai, oversize, estu, dena moldatzen da guztiarekin. Denakin moldatzen. Bueno, ikusi dute, kulturzastek bixera berriak atera dituela. Coño. Bai, ekarri horiek, eh? Bai, bai, hemen gustora jantziko ditugu. Merchandising guztia. Hoi da. Though our dreams may die, no living in disguise, all we need is time. Oh, hearts yearning. Whatever. Julen Goikoetxea Orbegozo, Maite dutekin abiatu beharko dugu gaurkoa. Bai, eta uste dut urteko azken aste honetan, ba, urteroko maite dut hori izango dugula, ez? Bota dugula beste denboraldi bat, bueno, gure goraberekin eta historia guztiekin, baina bota dugu, eta ate joka Frantziako turra ere badator, ba, eta hementxe izango gara, eta nik maite dut aste hau, turraren prestakizunaren aste honetan, sentsazio izaten dut askotan iritsi ezin da nabilenarena, baina, taldeetako, ba, nolabait ere, zortzikoteak, ikusi, zein datorren, zein ez datorren, ibilbidea errepasatu, gurekin emankizunetan izango ditugun gonbidatuekin, hitz egin, aste hau zoragarri izaten da, gero sentsazio izaten dut askotan, lan gehiena orain egiten dugula eta gero kontatzea besterik ez dela izaten, baina ez, datozen asteetan ere izango dugu, ba, gonbidatuekin hitz egin eta bat eta beste egiteko ardura, baina maite dut, aste hau, ba, turraren prestaketa horretan, orain arte sentsazio izaten dudalako ezer ez dudala begiratu, eta orain azken egunetan, ba, dena zalapartan eta arrapaladan begiratu behar izaten dugu. Euskal parte hartzearen inguruan, oraingoz bi dauzkagu konfirmatuta, hirugarren bat akaso egon liteke, Xabier Mikel Azparren Ondobidean ere han izango delako, taldeak oraindik ez du, baieztatu, eta pena puntu bat eman didana izan da ez, ba, aurten, Caja Rural, beste euskal talde bat, turrean izan, eta zortzikote horretan, ba, euskal txirrindularirik ez egoteak pena puntu bat eman dit, baina, bueno, ea, datorren urtean edo berriz ere izateko aukera duten, eta euskal parte hartze hori, ba, gizentzen dugun. Emango digu aukera turraren kontakizunak euskal ziklismoaren egoeraren, inguruan hausnartzeko ere, baina bai, bai, larunbatean abiatuko dugu. Adi, normalean arratsaldeko 4:00 hasiko ditugu kontakizunak, baina larunbat hontan, entzuleok etapak ere ordutegi berezia, formatu berezi xamarra, taldekako erlojuaren aurkako saio horretan, ba, guk arratsaldeko 6:00 abiatuko dugu kontakizuna, eta hortik abiatuko da, hortik aterako da, lehen, liderra, erlojupeko exigente xamar batean. Eneko Iturbe Otamendi. Egun on, Egun on. berriz ere. Zein da zure maite duta? Ba, bira, gaur bi dazkat. Eta bueno, Ondo, ondo, a ber, a ber, barkatu. Hemen Eneko isilik geratzen denean, denak Enekorekin sartzen. Claro, eske Enekok ez du maite duta prestatu, eta gaur bi ekarri ditu, eta denak hemen. Oso ondo Eneko gaur oferta. Bai, gainera. Noa, esan zerbait. Oso ondo, bai, Eneko ze ondo, bi maite dut ekarri dituzula. Gainera, por fin. eske, bueno, ez, lehenengo maite dutaekin hasiko naiz. Eta bira, lehenengo maite duta da, ba, bueno, badakizute, ba, bueno, entzulek agian jakingo dute, baina nik, laburmetrai bat egin dut, film labur bat egin dut, nahiko pertsonala, emozionala, eta, ba, bueno, gaur, iritsi da eguna, ba, nere kuadrillakoei erakutsi dietena, ba, film labur hori, ze beraiek ere, ba, bueno, tokatzen zaien eta tokatu zaien gauza baten inguruan, ba, da film labur hori, eta bai ikusten nuen, eta bai beharra zegoen, ba, nere kuadrillako eta kide hauek, ba, film hori ikusteko, ba, beharra ikusten nuen, ez? Beraiek ere, ba, merezi dutelako eta beraien zati bat ere badelako, ba, bueno, film hau. Eta egia esan, ba, bueno, bidali diet, batzuk dagoeneko erantzun diate, ba, bueno, imaginatu dezakezue, batzuk negarra egin dute, beste batzuk asko emozionatu dira, bueno, egon dira hor, ba, bueno, batzuk esan diate, ba, ze sentiarazi dioten, ze agian, ba, bueno, badira baita kasu batzutan, ba, gauza batzuk ez ditugunak hitz egiten, ba, gertuko pertsona horiekin, baina denok kontziente garenak, ba, hor zerbait badela, ez? Eta, ba, bueno, film labur honek ere, ba, hitz egiten du, ba, guk hitz egin ez genuen gauza horietaz, eta agian, ba, hitz egin behar genuen gauza horietaz, eta orduan, ba, hori lehenengo maite duta. Bigarrena jarraian botako duzu. Bai, nahi duzuena. Venga, ados. Mira, badakizue nei maite dutetan gustatzen zaidala baita pixkat, berritzea, ez? Ez izatea maite dut xume bat. Bai, anitza, nik erabiliko nuke anitza dela hitza zure maite dutak, Ba, bira. deskribatzeko. Nik exotikoa. Ah, gustatzen zait. Ba, bira, Exotikoa gaur, maite duten unibertsoa zabalduko dut. Guau. Berriz ere. Eta nik maite dut nere biharko maite duta. Begira, begira, begira. Begira. <laughs> Nahi baldin baduzue aurreratu dezaket zerbait. Eta Nere biharko Niri hola kontzeptualki gustatzen zait, eh? Bakitela ze izate Zuk daukan. maite duzu biharko zure maite duta. Bai. Ah, Vale. bueno. Nik bakarrik esan Nik dezaket. igual, bai. Bai. Baina, azalduko duzu zerbait gehiago edo hor utziko Nik duzu? bakarrik esan dezaket. Kontuz Benito Lertxundi. Ber, Eh? bar, Ba, orduan ez dakit zer. Orduan ez. Barkatu, zer jakingo duzu, ezin da jakin? Ez, Ez, eske, lehenago zuek kontatu digu zerbait, eta Dale, Hoi a da, ber. gaur arratsaldeko Txoin, planak baina- kontatu digu. Ez. Eta esan, hori izango da. Bale, a ber, baina Benito Lertxundi entzuten ari bada. Ai. Hemendik besarka bat Benitori, Besarkada bat. ikaragarri maite dugu, Eneko Ez zaio berari ezer gertatuko, baina agian bere abestiren batek moldaketa bat beharko du. Ui, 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 ui. Gaurko eguna eta gero, Bueno, ondo da, ondo da, ondo da, ondo da, ondo da. Misteriotsu dago, Eneko, eh? Ondo da, gustatzen zait, gustatzen zait. Maite berri. dut nere biharko maite duta, oso kontzeptu polita. Eta bide batez ezin da kontzeptua berrepikatu, eh? Ez du balio, Julen, datorren irailean etortzea esanez nik maite dut nere datorren asteko maite dut, eh? Horrek ez du balio. Nik aurtengo nire komodina ez dut erabili, bat ere. Ez, aurten ez? Zein da Aurten ez dut erabili. Ez nago ziur. Zein da zure komodina? Errebisatu saio guztia banaka banaka. Maite dut ez ekartzeko eskubidea. Baina hori proposatu zen Dona Peia Nietok eta bada urte eta piko ez dela etorri, beraz, uste dut ja zilegitasuna galdu duela lege horrek. Ez, aurten hor lozorroan utzi dugu, baina bueno, behar den momenturen batean atera behar bada, baterako dugu. Urrez jantzia. Garaiz mina darama lehia ontzian, denboretan mirotzen atza. Zein da zure maite duta, Noa? Ahal bada Benito Lertxundi hil gabe. Ez. Ez, nik ere ez dut Benito Ja, baina denok beldur hori sentitu dugu. Nik esan dut bakarrikan Benito Lertxundik agian bere abestiren bat aldatu beharko duela. Ados, ados, ados. Ez dakit Noa, zer dan okerra. zure maite duta, Noa. Atzo atxalde ni joan nintzen, Belauntza partida ikustea, Belauntza Cup, torneoa da orain jolasten, eta partidu bat ikustea joan nintzen, nere lehengusu bat eta lagun batzuk bertan parte hartzen zuten. Bueno, nik ez dut ezer futbola ulertzen, baina bueno, esan nun, ba, giro ona ongoa. Ta, egia esan, harritu geratu nintzen, bueno, alde batetik nik ez nekien, baino, torneo nere, ni baino urte bete gaztegoa mutil batek antolatzeu. Nik uste nun bertan zeola, ba, lanen eta hola, baino ez, beak antolatzeu, eta egia esan, bueno, ez dakit entzuten hongo, baino zorionak egitan, iruditzen holako gauza bat aurrera ateatzea ez dela bat erresa, gainera premioa, bueno, ez dakit zuen antzat, premioa Ibiza jutea da aste bete, ez dakit aste bete, baino Asteburu bat uste dela. Eta uste dena gainera Ordainduta. Bai, ordainduta. Jokalari guztientzako? Taldea. Bai. Taldeko jokalari Bai. guztiak? Bai, horregatik, osea, Baina iruditzen zait taldeak ez dira handiak izango, ezta? Imaginatzen dut. Bost, sei talde pertsona momentun, ba, osea, jolasten egoteia lau, baina ez dakit taldek lau bost pertsonako izatean. Gehienezko kopurua uste dut sei zazpi zala. Hoi da. Hala, Lehengo urten gehiago zian, aurten txikitu dute. Ze harrituta utzi ziten baita ze txikian, futbolo zelaia txiki txikia, eta gainea lokatzez bete beteta, osea, esan nahi dut, hor jolaste bazu, pff, nik esan nun, buah. Ez. Jendea lokatzez aurpegia eta dena, Zuk bihurritu bat egingo zenuen, fijo. Ez, ezin da. Nik hor ezingo nun jolastu. Ez dezu hanka apoiatzen. Hoi da, hoi da. Osea, irristatu zea. Ez, bai. Ta hoixe, bai, ondo egon ginoan, egia esan. Osea, futbola ez dut ezer ulertzen, baina bueno, holako gauzak, 40 minutu besteik ez dute irauten partidok, orduan, bueno, ondo. Tira, ba, maite dute eklektikoa daukagu hemen mahaian, eh? Denetarik, Xabi, zein da zure maite duta? Ez, nik lehenengo esan behar dut, nik aurreko urtean parte hartu nula, eta euria egite badu Bai. arropa beltza eman. Bestela, gero etxean, pixkatola entzun behar. Lokatza eta belarra eta ezin kendu. Belarriare gurasoena. Belarra eta belarria. Bai, biak. Dana gainean. Lokatza, aurpegia, lokatza tragatu, eta gero Ez okerrena. dute manguera bat jartzen gero han, zelaiaren ondoan, Ez aunque dut sea uste handiena. dut Belar natural naturala, osea da belaze liso bat. Baina esan nahi dut handiena kentzeko horrela dago. Baina ez daude aldagelak. Ur parrasta bat. Ez daude. Ez dago ezer? Azken gero Bertan jende daude. aldatuta ikusten du. Bai, bertan. Uf. Kortina atzen sartu, arropa kendu, eta ya está. Hondartzan bezala toalla batekin eta kendu. Ja, ez, baina toalla gabe. lokatza pixka daukate toki guztietatik, baina bueno. Bai, bueno, bai, garbitu daiteke. Hau da, Ba, ez dakit. garaiko futbola bezala. Holaxe. Baina bigotea falta dira. Bueno, uztea badago. Goiuri Ezeiza Arandia. Ah, barkatu, Xabi, ez duzu maite dut egin bukatu. Ez. Nere gaurkoa da maite dut ez. Bukatu ez, ez da hasi. Bueno, bai, kontu, pasaitu 4 minutu arroparekin eta lehen urtean egon nintzen, eta Ah. nere burua joan da maite dut batera, barkatu. Barkatu. Ez, barkatu zuk. Baina zuk esan behar duzu, ez, barkatu zuk. Ez, barkatu zuk, ez, barkatu zuk. Bueno. Baina, zer gosaldu duzue? Nik ez ezer gosaldu. Hau horra arazoa. Agian horregatik beharko genuke entzuleren batek zerbait ekartzea, bai. Ze Iñigo bestela egingo da zorabiatu. Bai. Baietz. Buah, bai. Eta orduan, Noizbait ekarri zue? Buah, askotan. Buah. Orduan norbait Ba, entzuten beste ari bada behin. eta hemen inguruan badabil, ba guk hola, jateko zerbait eskertuko genuke, ze, claro. Danetik jaten dugu, eh? Eta kasualidadez zapatilla batzuk baldin bazka sobran. Eneko, ya está. Nahikoa da. Orain bai, Ah, nere maite gure dut. eskaera honek, ea egiten duen bere bidea, eta bitartean Gaurkoa da maite dut eza. Ara. Ze kasua da, atzo arratsaldean, bazkaldu ondoren bizikletan ibiltzea jo nintzen, berriro ere, eta etxera iristen nijoala, gurutzatu nintzen auto batekin, non barruan gidari bat zegoen, eta esan dezakegu pixkat iskanbila eduki genuela. Hor. Ui. Zer gertatu zen? Mobiakin zijoan. Gidaria. Gidaria, bai, ni Gaizki. zijoan. Bai. Zan Damako rotondan, eta bueno, nire atzean pare bat kotxe zeuden, atzera begiratzen kotxea gero ez da gertugo, aurrekoak ez duen arrankatzen, motel, motel, eta bere txoferran ondoan jo nintzen, kristalean eman nion, eta esan, venga, segi aurrea, ikusi zitzaion mobiakin, eta bueno, arrazoia zeukala, ez dakit zer, eta bueno, pixka bat etxera rabioso iritsi nintzen, hor uzten dugu. Horrelakoetan zer egiten duzu? Kizura igo? Aguantatu, Desfogue. aguantatu eta retrovisorea apakin utzi. Serie bat egiteko la sprintan aldapa bat igo, Ba, ez, aldapa barruak gora. hustu eta Aldapa gora gutxi ni. Gutxi. Bai, ez zait asko gustatzen. Ez, eh? Atzo hasi nintzen, altzokoa aldapa igotzen eta kasi kartela jan. Bai, eh? Obretan omen daude, ez dakit, herri hoitan ze pasatzean. Herri hoitan ze pasatzean, mesedez, errepideak Oain igen, herri hortako bat emate, etorriko egiri belarrondo bat ematea, eh? Bueno. Hasi nintzen igotzen eta kurban hor kartela zegoen kartela itxita, kasi buruakin eman nion. Ba, bueno, libratu nun justu. Ah, hemen zea, Pogacar, aldapa Gero gora, zea. Ka- Orduko 30 kilometroko abiadura. Esango nuke. Llano beraka, aldapa gora haste zala, lehenengo kruzen. Llano beraka da sasiordeka. Mesedeko sasiordeka edo Vale, Benuzko sasiordeka. joerako sasiordeka, eh? Ojo, Bai. cuidao. Turako preparatu behar. Hombre. Ba, sasiordekan berakan joala, kruze hartu, justu kartela ikusi, eta eskibatzea lortu. Bestela gaur hemen ez nago. Kruzea bide gurutzea, eskibatzea, saihestea, jo, lana daukagu, eh? Lana daukagu, Lana daukagu, eh? Bai. Bai. Bueno, dena ezin da ondo egin. Hau. Bueno, Julen, nik garbi daukat, hau Pogacarren antzera goraka badijoa, baina Pidcocken antzera beraka ez doala. Ez. Ez bat, ez bestea. Ez bat, ez bestea, ez da. goraka ez beraka. Bueno. Bestela seinale gisa. Zea gehiago Magnus Cort Nielsen. Julenen, Aurten erretiratzen da. Agur eta ore Magnus Cort Nielsen. Turrari etapa kendu baietz. <laughs> Nik uste baietz. Julen Unanue sartu da gurera eta hasi da Imanol González Gurrutxagarekin hizketan. Hemen bazterrak nahasten, gizona, besterik ez daki egiten eta. Gitarra pixka jo, ondari da, ondari da. Goiuri Ezeiza-Arandia, zein da zure maite duta? Ba, begira, ni ari naiz hemen zuek tontakeriak esaten ari zareten bitartean. Ez, Goiuri, Errespetu ez. falta. Bai, pixkat bai, ez da, no? Bai, eskerrik asko. Ba, hemen hizketan eta sasiordek ari zineten honetan, ni ari nintzen ikusten Irungo alardearen zuzenekoa. Alarde parekidearen zuzenekoa. Eta ze oraintxe 10:20 abitu dira, eta ari dira hemen hainbat hedabide eskaintzen, ba, irudiak eta jo, ba, pixka bat nago malkoari ezin eutsi ikusita San Martzial kalean zenbat neskato, ba, 3, 4, 5, 6 urtekoak dauden beraien gurasoekin, begira, alardeari begira, eta lehen ere aipatu dugu, ez, 30 urte pasa direla lehen aldiz emakumeak saiatu zirenetik, parte hartzen, bueno, denbora gehiago da, ze eztabaida aurretik ere hasia zen, baina lehen ekintza mugarri izan zen ekintza bezala, ba, 30 urte pasa dira, eta oraindik eztabaidak jarraitzen du. Eta oraindik gatazkak daude, eta oraindik lagun artean haserreak sortzen ditu honek, eta oraindik familia eta bizilagunen artean ere liskarrak sortzen ditu honek, eta orduan ikustea, ba hori, 5 urteko neskato bat hortxe bere, ez dakit, jantzi dotorearekin, ze egun handia da, beraientzat gaurkoa, ba, ikusten nola beste neska batzuk ari diren alardean parte hartzen, nola, ari diren, ba, txirula joz, edo zaldi gainean, edo kapiten gisa, edo kantinera gisa. Jo, ba, hunkitu egiten naiz, ze pena asko ematen dit, benetan han, Bidasoan gertatzen denak, ez, bai Hondarribian eta baita Irunen aipatu ditugu adibide batzuk, Antzuolakoa, Legazpikoa, Tolosakoa, tradizioa eta eskubideak uztartu daitezke. Eta uste dut ez dela hori gertatzen ez Irunen eta ez Hondarribian, eta orduan hunkitu egiten naiz, ba, irudi hauek ikusita. Ba, nere gaurko maite duta, zera, laborategi hontako, erredakzio hontako kideei, pentsatzen zutela gure kafe makina izorratuta zegoela, eta kaferik gabe ibili gara egun batzutan, nik uste nuen arazoa zela, kafea falta zela, baina ez, makina ez zebilela zen arazoa. Orduan hurbildu naiz makinara, piztu dut interruptorea, eta konturatu gara denok arazo guztia interruptorea itzalita zegoela zela. Normala ez egitea. Eta, tira, eta hori ja konponduta, botoiari emanda, bai ja, kafea erostera joan gara, eta orain kafea daukagu gure laborategian. Azken aste hau behar bezala agurtzeko, baina, gaur goizeko momentu gogoangarrienetako bat izan da Eske makina etxe biek. Guri hori esan ziguten, han iskinatikan. Baina, esan ziguten noiz? Makina hori nik itzali nuen ostiralean edo ostegunean. Ba, Ba, atzo esan atzo Eta esan atzo, ez? ziguten. Atzo lehenengo orduan Eneko iritsi zen. Ez, ni ez. Ba. Eneko iritsi zen eta Enekok esan zuen, hara ez du egiten. Eta handik ordu betera June iritsi zen, eta saiatu zen, eta ez zuen asmatu. Imanol, ez da ere. Ez ere, eta Imanolek ere ez zuen asmatu, eta orduan hortxe eta etorri zinen, eta esan genuen, eta ez zenuen besterik esan. Ez nuen entzun, ez nintzen konturatu. Ara, harritzeko. Nio, nola banekien kaferik ez zegoela, pentsatu nuen, bueno, ze zentzu du makina konpontzeak, bide batez, ostiralean, hemen mundu guztia etxera joan zen, eta geratu ziren ordenagailu guztiak piztuta, kafe makina piztuta, inpresora piztuta. Eta gero, aste guztia, eske beroa egiten du hemen, eske, ja makinari itzali egin behar da eta Berriz dator. Berolatua? Bai, bai. Bai. Nazka, nazka egin da nago oraintxe. Bai. Bai. Asteburuan 35, 36, 37. Bueno, beste asteburu bat etxen. Ze, a ber, zer daukan nik egiteko asteburu honetan? Turra, txikito. Ah, turra, hi, ba, hemen, ventiladora jarriko ju. Zazpi marko. Entzuleok, bai, entzule gure turraren kontakizuna izango da Julen kontatu lehenengo etaparen aurkezpena pixka bat. <laughs> Mesedez, mesedez, pixka bat, hola. Agurtu entzuleak, etapa. Bai. Arratsaldeon entzule lagun. <laughs> Ventiladoreak tope jarrita. Bueno. Zerbait beharko dugu, eh? Zerbait beharko dugu. Nik etxean baukat bat, eh? Oi bai, urruti jarri beharko da, eh? Indar asko du. Bai, soinu. Emango dugu pixkat Beyoncé. Ez. Bueno, ez, ia ez daukagulako Beyoncé Ba, nik emateko. etxean daukatenak ez du soinu egiten. Hegazkinan turbina. Holako bat. Holako bat. Eleanteskoa. Entzuleok hauek gure maite dute, goizeko 10:42 izango dira 3 segundu barru, eta Julen Unanuek zerbait kontatu beharko digu. Hemen, iritsi da, beraz, esertzera gonbidatuko dugu. Osaririk gabe etorri da. Bai, Eneko... Ez du entzuten, irratia. Ez du entzuten irratia. Bueno, batzutan bai, eta orduan pikatzen da justu berarekin sartzen garenean, orduan entzuten du. Orduan bazpare bai. Bai, gaitasun hori badu. Eneko, Noa, Xabi, gero arte. Agur, agur. Ez dakizu ze goxoa dagoen konpondu berri dugun makinaren kafea entzuleok. Kategoriko kafea. Garesti, aterako zaizu konponketa, eh? Oh, esango nuke. Bai, botea zabaltzea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Niño mío, si te veo por ahí esta noche, soy quien te roba, quien te roba. Ey. Hoy salí luqueada para ti, llevo el perfume que te emboba, mi baby loba. Hoy salí pa' buscarte, pa' cumplir tu deseo. A ti te gusta gustar y sé por dónde empezar. Bailar pegadita es un discotequeo, nunca te vas a olvidar. Tú mía, yo pa' ti todo. Pa' discotequear y pa' ponerlo de moda, contando los centímetros que estoy de tu boca, que estoy de tu boca, baby, tú eres para mí y yo pa' ti todo. Y yo pa' ti todo. Entzuleok hementxe gabiltza gaurko saioare aurrera pixkanaka eramaten, eta esan da bezala Julen Unanue dagoeneko gurean da. Hementxe Lola Indigo eta Ana Mena Patitoa kantatzen, garbi dago gure algoritmo musikala bihurritzen duela Bai. Unanuek iristen den bakoitzean. Unanue, egunon. Egunon, egunon, hau Goiurik aukeratu du, eh? Bai, den dena esaten hasita, bai, baina Goiurik aukeratu du Julen Unanuerentzat. Bai, bere estetika jarraitzeko, ez? Aurrekoetan Bad Bunny, Quevedo, horrelakoak izan ditugu, eta somatzen nuen nik emakumeen falta, eta orduan esan dut, bueno. Oh, bai, ondo hasteko, ondo hasteko. Giro horretan jarriko dugu Bai, Lola Indigo eta Lola Ana Indigo Mena. asko gustatzen zait, Karol G, Becky G, Nati Natasha beti izan dira, Ah, bai, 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 zaletua naiz, bueno, abeslariena, generoaren, bueno, gain, denekin a tope ni. Parranda, Bai, oso ondo. beti parranda giroan. Ze moduz zaudete, entzuten nintzen alarde zeiten, nik hemen, bueno, kexa batekin nator. Ara? Bai, pixkate ez dut ekarri gai bat zehazki hitz egiteko, baina bueno, Ez genuen espero. No, bai, horregatik beti gustatzen zait baju bukatzea beti, ez esperotzeko, ez denetaz. Bueno, ba, eskopeteroak izan zian, ez dakit zenbat atera zinaten. Tolosan, esan nahi bai, duzu, bai. Bai, zuri ikusi nizun, Goiuri. Ze ikusi zenidan ipurdia? Bai, ikusi, jo, eta madre mia. Ez que ikusi nizun da, Somatzen dut horrela, gezia da, biltzen bueltaka gainean, xiu, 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 Mira, bai, ez, begira, akatsak denok egiten ditugu, pentsa batzuek zenbat, zero aire atera dutela Ikusi zintudan. Baina hori da. Ikusi nizun iruditzen zait akats Bai. bat, lehen hezkuntzakoa. Bai, egia, arrazoia eman dizut, barkatu, eta alde hortatik, ikusi zintudan, bai, udaletxe, Gero, udaletxean. zera, unibertsitate sarbideko azterketan jendeak zeroak eta atera dituela. Nahi entzuteagatik, claro. Egin dut, ja, txiste hori, Iñigo. Bai, hau, Baina ondo, eh? Ondo. Durote, Lola Indigo, palo. Bueno, <laughs> Pixka Lola Indigo, a ber. Bai, bai. Ba, ari nintzen justu horren inguruan eztabaidatzen eta galdu naiz. Bueno, ba, nik esan nahi nizuen, eskopeterotan atera nintzala, eta Baina zu atera zinen. Ni atera nintzan. Eskopetari gisa. Atera Bai, nik izan nuen Unanue 5 metrotara ordu betez. Zian puta kasuik egin, tipo honek. Ez, eh? Bai, ez, noiz izan zan? Ah. Zer ordutatik zer orduta? Ah, atxaldeko 7tan, o 8tan. Ja, ja, arrazoia daude, bueno, Bai, ba- jotik hone. Bueno, baina kexa zein da? Kexa zein da? Ah, kexa zein da? Bueno, ni eskopeterotan zenbat denbora joango naiz ateratzen, eskopetakin. Hitz ahal dizut esan 7 urte, 8 urte. Jo, asko. Bai, esango nuke, 14 urtekin, aldu izan. Lehenengo gauza, eskopetakin atatzea hobena da, norbaitek uste hau txirula edo, kaxekin atatzea hobea dala, bueno, ba, nik hemen debatitzet dakin, nahi dunataz, baina bueno, eskopeta garrantzitsuna. Eta ni 7 urte horietan, esango nuke, dudai gabe, ez dutela fallatu inoiz nere bizitzan, disparo bat. Ara? Ez da fallatu inoiz nere bizitzan. Baina ez da nei botatzeko hemen lorek edo da, iruditzen zait gauza bat oso sinplea dala. Tiroa jotzea esan Hoi da, nahi duzu. tiroa botatzea, hoi da. Baina beti dago jendea, eskopeterotan tiroa botatzen duenean, o lehenago botatzeula, edo gero ja ni naiz hater total, berandugo botatzeuena, baino denborakin. Hau da, pum. Ez dago koordinaziorik. Ta hortikan 5 segundutara ja tiroa botatzeuen. Hau dena pixkat jendea kontekstualizatzeko, ze ez dira hainbeste arma alardeak egiten dituzten herriak eta jende askok ahal luke ideiarik ere ez izan, ba, zertaz ari garen. Bueno, alarde horietan badago kapitain bat konpainiarena, altxatzen duen eskua, esaten du armak bete, gero esaten du begizta, eta ondoren eskua jaisten dut, orduan asmoa da, Begizta horrek ze esan nahi du? Galdera ederra egin diazu, Julen. Nola da zehazki, ez esate du? Begi bistan. Begizta. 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 Ba, idea gutxi nik begizta esan nahi duen. Nik ere ez dakit. Nik ez dut konturatzen eskopeta, tiro eta horrelako gauzak. Kate begiaren sinonimo bada, begizta. Korapiloarena ere. Baina ez da horrela erabiltzen. Ez, ez. Ez izango du beste Baina ez dakit aldaeraren bat edo dena delakoa. Da ready, set, go. Hori, baina On your marks. Buah, Hori da. Go, nice performance. Igual begiztak esan nahi du begiratu, alegia. Begirazak. Horrela, bai. Begiratu Bai. nere eskura, Erne honi edo zer. armak bete, begizta, eta orduan Hoi da, eta berak hor, jaistera, berak jaisten. kapitainak berak jaisten duenean, asmoa da, hor dauden 20, 40 edo 200 eskopetariek, Bai. soinu bakarrean, dum, tiro egitea. Txatan esaten dute, apunten izan daiteke? Goruntz, apunten goruntz. Ez dakigu, ez Ez, dakigu. ez, bueno, bai, bai. Baliteke, bueno, ze, bueno, hoi jarraitu. da mezu, hoi egite du behintzat, apunto egite du, hoi esate dunen. Orduan bai, antzeko izango da. Orduan bai, gertatzen da, ba, esate dunen, behiztan, egite dunen beraka, orduan denok tiro egin behar deu, baina dago jendea 5 segundu daiteula tiroa, ez, holako gauzak. Eta ni saiatzen naiz beti urtero, edo, desiatzet denok plazan jartze ganen konpaini guztik, itea tiro bat fundamentuzkoa eta denak ondo, baina ezin da, ezin da. Orduan, hoi bizitze honen baita, itet kritika bat gizarteai, nola nahiz eta denok nahi deun in gauza bat ondo beti dauela 3-4 pertsona, uste dut hor dauela nahi eta kontratatuta tiroa gaizkiteko. Gaizkiteko eta ni urtero etxea triste juteko. Horretaz gain, be, esan beharra dago, pasa nula bero bat, baina, bueno, dutxauta joan nintzen etxea. Ez dut inoiz eduki iztarretan rozek eduki gintula. Izan zen. Ah, orain ulertzen duzue, ze Bai. bizi dugun besteok. Bai, potxokito nola pixka bat, bai. Zaude potxokito? Bai, no, Ai, potxokito mio, fondoncito pixkat, bai, no, fondoncito bai. no. Eta alde horretik bai, Hor, beste baterako vaselina pixkat. Bai, erosi nun, erosi nun. Edo gailumbo luzexeagoak. Pixkat maila formakoak. Ez ditut galtzontzillo motxak ematen, ez da, eh? Baina igual lasagiak. Slips hauek. Slips. Ez, ez ditut horiek ematen, Ez ematen ditut boxerrak. Hoi da. Ja, boxer pegatuak. Boxer, ez dia pixka bat, beroa ematen buenak. Beroa ematen buenak. Bai, bai, bai. Ui. Txarrea, txarrea. Orduan, bakizu, komerik eukitzen dut Egosketa orduan. Bai, oso gaizki, oso gaizki. Esaten dizuet, ezin nun ibili. Gainera denbora guztia ibiltzea hain nintzen, eta rozagurakin, orduan ematen nun ate bat nintzala. Hemen, Julen Unanue bere sufrimenduaren narrazioan. Ta, hala ere ondo pasa zenuen. Nik hala ere Hori oso ondo guztia pasa eta gero hala ere ondo pasa zenuen. Bai, ondo, gutxi gomoitu nintzen, eta gehiago da nun, orduan hobeto pasa nun. Hori izan zen ere, bueno, azken finen erabaki nun aita. Eta egia esan eskopetero beti nere ustez dia urteko egun hobena, halko Bai. esan zehazki, bai, halko Inauteriak esan. baino hobea. Inauterik baino askoz hobea. Tolosar Bueno, batentzat, eh? Inauterik ostegun gizena hor gaude jokun, baina eskopeterotan atatzea bazea, nik uste dut, tolosar batentzat, gogorra hala esatea egun hobe bat da ona. Sentitzen dut entzuleok, Unanuek kontra esatea. Esango nuke tolosarrismo, karneta galtzen ari da momentu honetan. Eskopetero eguna inauteriak baino hobea dela esaten duen tipo bat tolosarra den zalantzan jarri beharko genuke. Ba, esate dizut, zehazki, bai nik eta bai nire lagun askok, ados daudela nik esan detenakin. Zer gertatzea, eskopeterotan ez bazeatea, zutzako guain esan detena, gogorra da. Baina eskopeterotan 10 urte ateratzen eskopeterotan, eh? Zein zu? Bai. Bale, baina ze konpainiekin ateratzen zea? Hiru konpainiekin atera naiz, eskopetarekin, txiribitoarekin, nahi duzuna egin dut. Bueno, da pertsonala, hau Bai, bai. Bai, baina kontua Ba, ez, baina, claro, baina jendeak Baina pentsatuko denak du, onartzen Euskal Herrian ditugu. pentsatuko du jendeak, ah, inauteriak baino hobeak dira eskopeteroak. Ez. Unanu eta bere lagunek hori uste dute. Hau ez da, uste popular bat, ez da herrikoia, ez da tolosar gehienak elkarbanatzen duten zerbait. Inauteri Zalantzan jartzen dut, ehunekoa zenbatekoa den. Hemen gertatzen ari da. Uste dut, ni inauteri zalegoa naiz, eta beti Datorrela izan naiz. meteoritoa lehen baita. Baina ez nuke jakingo esaten, ze ehunekok nahiago duen. Inauteria, eta zenbatek nahiago duen San Juan eguna. Asko dira San Juan eguna Igual aukeratzen dutenak. inauterik horren baloratuta daude, horren baloratuta eta eskopeterok horren gutxi iruditzen zait daudela. Ba, de baita, ba, konpentsaketa bat nahi dela. Gero igual egia da, inauterietan hobeto pasatzen dela, bai, egun gehiago dia, ez da egun zehatz bat bakarrik, baina bueno, nere ustez eskopeteroak, bueno, eske, pasada badia, baina nere konpainien, bota, Galdera bat ez jakintasunetik, eskopeteroetan nahi duen guztia ateratzeko aukera du edo mugatua da? Jende asko geratzen da aterako litzateke atera gabe. Ez. Konpainia asko daude eta konpainia askok oraindik lekua dute. Vale. Egia da batzuk pixkat mugan daudela, batez ere bazkaltzeko orduan elkartearen erabilerak mugatzen duelako parte hartze hori, baina Bai, nahiko bida gure konpainin, zehazki, txirula jo nahi baduzu, gaizki zabiltza, sartzeko. Ze dago, bueno, moda bat sortua txirula ez jotzeko. Hau da, jendea jutea eskopeterotan txirulakin, baina gero ez dute jotzen abestia. Bat heren Oso izatea ados jotzen duena. nago. Ui. Eta Ze izaten da? Bat heren adibidez. Heren bat? Bai, heren bat. Bat heren esan du? Barkatu. Osea, Ikusi nizun, zuzendu diozue eta bat heren ez diozue zuzendu tipo honi? Nei bat heren nitzek, osea, estetikoki oso ondo gatzala. Nik bat ere ez zait, estetiko Bai, iruditzen. nei, ja, Manuel, beti da. orain begizta esate daute, eskopetak ez dira zerura joango, eh? Ez, begita joango ja. Bueno, ba, nei hitz egitena, oi, txirula nahi dutena jo askotan, ba, bueno, iteuela gehiago, ba, eguna pasatzeko, tal. Baina gero berez dagoela hor sakrifizio puntu bat, ze berez, txirula jotzea eta ritmo, luze baten, oinez ibiltzen, ritmo Hori da, jarraituz. eskopetarekin joatea baino gogorragoa. Eta zailagoa. Eta zailagoa. Baina, jo ezkero, eta ados nago, konpainia askotan ez dela jotzen, eta jendeak ateratzen duela, txilibitua, ba, egun pasan. Guk gure konpainian, Unanue, egiten ditugu entseguak eta azterketak. Beharrezko iruditzen zait. Eta, bai, alegia, maila minimo bat, bermatu arte. Eta hala eta guztiz ere, Tristea, tristea. eskapatu zaigu aurten baten bat, Bai. kolpe zorririk eman ez zuena, eta ez duena behar bezala jo, baina. Bai, triste iruditzen zaite baita, puntu arte iristea, baina, bueno, ez dakit. Hala ere, gauza bat esango dizute, igual da hemen gure konpainian gehienak musikariak bagarela, instrumentu bat kalean jotzeko entsegu bat egitea, da nahiko oinarrizko gauza bat, eh? Bai, bai. Baino, claro, eta Akaso arraroa kontrakoa irudituko litzaidake. Jendeak, pentsatzea instrumentua jo dezakeela kaletik, ensaio bakar bat egin gabe. Eta gainera jotzeko gaitasunik gabe. Nahi ez du mezu bat eman pertsona horiei instrumentuen mundua, ez dutela Ba, ez, beraiei eta konpainietako arduradunei. Uste dute pixkat, festa ederra izan daitekeela, niri kontraesan asko sortzen dizkidan festa da, baina, bueno, ederra izan daiteke, ados nago egun polita izan daitekeela, baina uste dut estetika horretan konpainiek gauza batzuk zaindu behar dituztela eta konpainia batzutan gauza horiek ez direla zaintzen. Ni, Tolosakoaz ari naiz, beste herritan zer gertatzen ez dakit, baina pentsatzen dut, ba, borroka hauek izango direla, gehiagotan, bai. Bai, konpainietan garrantzitsua, oi, patroi bat eukitzea, pertsona bat, nun, bueno, gogorra ez dakit esango den hitza, baina, bueno, bai, zentzuduna eta kontu nuki behar dala, zu, konpainia baten ateratzen ari bazea, ba, bueno, egiten ari zeana, ondo egin bazula behintzat. Ze, ke menos, esaten bezala. Bueno, beste gauza batekin joango naiz bai, bueno, zuekin hitz egiteko, ez dakit gerta ez zaizuen, baina, lanen zaudenen, gero beti lan atatzen zaitezu. Orduan, nere azkeneko 4 egunak eta guain gatzen zaizkiten beste 5 egunak, Belauntza Cupen ingurun bakarrik nago hitz egiten, ez dakit Belauntza Cup dakitzen zer da, baina bueno, entzuleentzat, txapelketa bat da nun Belauntzan ospatzen den, eta ni nago hor community manager. Community manager, bastante txarka hitza, baina Ez, ez, Julen, oso ondo. Ez que, oh, vale. Ikusi dut egin duzula bideo bat, Belauntza Cupeko jokaldi txarrenekin. Bi Eta bideo. Ah, bi bideo. Bakarra ikusi dut. Bai, bueno, no, ba, Bakarra barkatzen dizut, hala ere. Ondo dago. Iruditu zait zoragarria. Eta, iruditu zait, nik txikitan batzuetan, bueno, nik ez baino, aitak jartzen zuen eta ikusten nuen, el día después, o holako Oh, bai, bai. zerbait, Lo que luego no ve, eta horrelakoa, eh? Bai. Eta hor egiten zuten Canal Pluseko programa Canal Plus, igandetakoa. Ora, Canal Plusen eta, erakusten zituzten hor, ba, estadioetan eta gertatzen ziren gauzak, ba, ez dakit, emakume bati bokadilloa erori zaiola zelaira, eta horrelako gauzak. Eta hori zen niri futbola nola ez zaidan inoiz interesatu, behintzat hori barregarria egiten zitzaidan. Eta iruditu zait, zuk, Niri Belauntza Cup ez zait interesatzen, ze futbola ez zait interesatzen, baina bideo horrekin nere arreta Eskerrik asko, ere Goiuri, tío, eskerrik asko. Oso ondo. Astea, hilabetea, urtea, ja bizitza, ez da, ze nik gauzak egin baitu nere bizitzan zehar, baino ja alaitu jaz urtea behintzat, eman dezu mezuakin. Eta egia esaten nahi bazu izan ere intentzioa baita. Belauntza Cup baita ez da, bueno, txapelketa futbola gustatzen zaion jendeantzat, baizik eta, bueno, etorri nahi dunak eta parra nahi duna bota. Orduan, ni nei sena izaten zaiten proiektu hoi, ni berez ora juten naiz, elkarrizketak egite ditut, bideoak igotzen ditut partida onak, baina erabaki nuen baita joku egitea. Ze, bueno, gero baita, uste nuen kritikatu ingo zitela norbaitek, ze, bueno, aldu norbaitek esan nahi zu, parra egiten nahi zea, jendea eta, ez dakit ze. Hauek bi ez dut ikusi ez da bideo bat. Ez ez dute ikusi. Ikusi ditut. Ez dut ikusi ez da bideo bat. Ikusi ditut. Julenek ez du ikusten? Julenek ez dauka sare sozialik. Ni hala ere, geratu naiz pixkat kateatuta, Belauntza Cup gaia iriki eta zure lehenengo esaldiarekin. Zein izan da? Belauntza Cup da txapelketa bat non belauntzan jokatzen da. Bale. Gezurren bat dago. Belauntza bat, Belauntza Cup izango da txapelketa bat belauntzan jokatzen dena. Eta Zeina belauntzan jokatzen den. Edo zeina belauntzan jokatzen den egitura hori egingo nahi Estamos bazenu. exquisitos, eh? Estamos exquisitos, ez. Egin duzu, Estamos exquisitos gaur, eh? egin duzu pixkat hiperkultismo bat. Hau da, zera, gazteleraz, sin premeditación ni alegoría, eta horrelakoak esaten direnan bezala. Bai, Ba, egia esan. pixkat maila hortan, eh? Hainbeste, oraindik ez naiz enteratu nun fallatu duten. Baina, bueno. Bueno, jarraitu, bai. Gauza da, hain naizela igotzen bideok, ba, jendea fallo egiten, bueno, akatsak ez da, bueno, golak, izan beharko luketenak, ba, ez sartzen. Eta atzo izan zan ez dakit, o atzo ez dakit noiz izan zan zehazki, baino kriston euria egin zuen, ez dakit dakizuen, baino belauntzako zelaia naturala da, eta Lokaztuta, esan digute gure lankideek, Beltzez, bai. euriarekin beltzez jokatzea komeni dela, bestela gero zikin hori arropatik ez dela ateratzen. Txuria bazea, bia bidegoxokoek daukate txuria ekipazioa eta zikindu zian lokatzakin. Ai, gaixo. Orduan, guain egia da, nere lana pixka zaildu indala. Igual zuek ikuste zue lokatza eta iruditzen zaizue askoz, Epikoagoa. Bai, edo fallo, o akats gehiago jala, edo tal. Futbola ja utzi da izatez, eta partiduro igual bi txute eote baia kondiziotan ondo. Eta horrek ja ez du grazia asko galtzeu, ze Eta beste guztia zara baloiaren atzetik lokazti batean. Portero gora botatzeu, eta gero batek gola sartzea, orduan alde hortatik, ba, ja jokua galdin da, orduan Hondartzako futbolaren tankera gehiago dauka, ez da baloia pof geratzen da hondartzan bezala. Javier Clemente mitikoa ekarri dute gogora, eh? Bai. Baloia gora jaurti eta ea norbaitek sareratzen duena. Orduan, nere edukia aldatu egin beharko du. Bai. Bueno, tamalez, ez da? Baina ez baga juten batzuk lan eitea eta hor zelaia kondizio honetan jartzen, baina claro, gero kondizio honetan jartzen badeu eta euria egite bau berriz egin beharko genuen dena, orduan. Ez da esango desastre badala, ze belauntzak baita bere xarma dauka lokatzakin. Diozuna da igual, EHZ jaialdian laguntzen aritu diren traktore horiek etorriko balira, ba akaso belar hori txukunduko luketela. Mugimendu hori nintzen saiatzen esaten, Bai. Igual indirectamente. belauntza inguruan ere traktore batzuk bilduko dira. Ba, badaude, Belauntza, badaude, Berrobi, badaude. Leaburu, han inguruan, makina bat traktore badira. Beraz, Bueno. marroi bat daukazu, ez? Oso ondo, Julen. Julenek hitz egiten no es en vano, no es en vano. Orduan, alde A ver, a ver. Julenek hitz egiten duenean no es en vano. Eta kantzelazioa noiz espero duzu zuk? Julenek hitz egiten duenean ez da alperrik. Edo Julenek hitz egiten duenean ez da Ahuntzaren gauerdiko eztula, edo ez dakit, Ez, Ah, hoi bai hiperkultismoa izango Iruditzen litzateke. Ah, ez, claro, no es en vano defendituko duzu zuk orain, ez da? Ez dut defendatuko, baina. Ahuntzaren gauerdiko eztula zuk erabiltzen duzu eta. Baina, kasu honetan Bai, pixka bat forzau. No es en barro izan zitekeen bai. Nei ez dit inor defendituko hemen, eh? Bo, Julen defenditzen. Baina, bestela, ez da, vamos. Galdetzen dute kotxe asko aboiatuta. Bai. Baloiengatik? Bueno, Bueno, aboiauta ihes egiten dutelako. Aboiauta ez dakit, baina lehengo jaitsi gintzanen, ja, baloia lokatzakin daude, orduan, jaitsi zaren baita kotxeek aurkitu gintun, baloian formakin, lokatzakin, hor erori zala, eta bai, sareketa gehiago jarri behar dira, ze baloi pilo bat galtzea, osea, da txapelketa bat, ba, bueno, baloietan ez dakit, atatzen, bueno, diru kontutan ondo atatzekan, ze igual galdu ja 30 baloi eguneko, eta Esan digute saria Ibizara bidaia dela. Egia da? Ja, Community managerra bado Ibizara bideo egitera? 3 hilabete, esan genula, Ibiza zala. Eta community managerra Bai, bai, Baina, bai, hori. Bai. Baina, bai, hori. Community managerra bado Ibizara bideoak egitera? Bia, nere kuadrillekok irabazte hau txapelketa, nik, bueno, antolatzaileai, Ideia emango diot eta a ber, badago. Egin dezakezu beraien %50, edo. Bai. Zer alde entzun Bai, dut. bai, pixkat ez beraien, ez dakit, bidai gida funtzioa eskaintzen baldin badizue, ba, zoaz area, erakusten diezu Ibiza. Ez da tipo bat Ibizan behin ere egon gabe, Bai. Ibiza erakuts dezakezuna. Moldatzen naiz. Eta edukia sortzen jarraitu, ba, datorren urteko ediziorako jendeak senti dezan amu hori, ez? Ibizara joan gintezkeen aurten parte hartu bagenu eta. Improvisazio mailen ondo ikusti jazu. Ba, erabat. Lehengo aurkezpen bat inun, Nagusi. Lehengo aurkezpen bat egin genuen, eta ni hon nintzen 24 taldeekin, aurkezpena egiten, txiste egiten, ordu bat eta 20 minutu, eta hor bai izan nintzala, el rey de la improvisación. Egia esan, Onak zenbat? Eh? Txiste onak zenbat, ordu eta hogeian. Gutxi, Bida, gutxi. Dozena bat. Bat eren. Gutxi, baino izan zianak, oh, gogor eman zuten, eh? Bat eren edo. Gogor eman zuten. Bat, Gogor eman zuten. bat ere. Bat ere, oso ondo. Bat ere. Nere txistea ondo ekarri zu, argi. Bai, Ondo. Hau da, sekzioa ez prestatzeagatik. Bueno, esan duzu, gai zehatzik ez duzula ekarri eta orduan hemen... Ez dut ekarri gai zehatz bat, baina, bueno, dakit, denboraldi amaiera datorrela. Bai. Ni, bueno, nire azkeneko presentziala hemen, eta ze gutxigo eskerrak ematea baino, bai, ez diazu. Bai, gauzatxo bat, baina eskerrak segituan. Aldizu galdera bat egin pixatola gaiztoa. Bota iazu. Zure selektibidadeko euskerako nota zenbatekoa izan zen? Nerea, pff, eskasa. Sei inguru. Ah, eske. Sei Ez da inguru. selektibitatea esaten. Unanuren garaian ere ez. Urte batzu azken tipo honek, eh? Zuzendu diozu Iñigo, eh? Bai. Bai, Iñigo. Ba, nik uste nuen Unanuren garaian oraindik selektibitatea zela, baina ez zen. Guain nola esatea? USAP. Unibertsitatera sartzeko proba. Bueno, USAP. Egia, bueno, Iñigo boomer bat danez, ba, kontu nuki behar Eta tridente, bai. Ba, akats hauek baloratzi dala. Bueno, esan zuten bezala, denboraldi amaiera da, eta nik gaurko pixkate baita denboratxo bat pasa egin zuekin, eta baita eskerrak eman nahi dizkizuet. Oh. Bueno, lehenengo eskerrak eman dizkizuet hor dauden guztiri, de entzuti datela pixkat. Zalegoa, eh? Aldan modu, bai, hoi da, zaletuk, pixkate baita hor dauela, eskerrak eman dituzula, baina, bueno, ez dakizu zehazki asko entzute izuen, no ez? Bueno, eskerrik asko hala ere. Goazen zuekin, Julen, bakoitzai izen bat jarri zuet, bale? Julen, el tocayo, hirutatik lasaiena, beti nahi defendatu itena. Bea zan hitz zentzudunenak esate zitunak nere saioetan, baina egia tampoco era tan difícil eso, eh? Pilar beharrezkoa irratsaio honetan, eta eskerrik asko, erokeri honetan zu izateaz ekilibrioa ematen duena. Zu gabe hau ez zen berdina izango. Eskerrik asko, Julen, hemen Eskerrik asko zuri, egoteagatikan. baina ezagutu behar dugu Pilar nor den. Esan du Pilar beharrezkoa irratsaio honetan, eta ez dakigu Pilar. Pilar, Maria Pilar, Pilar gero aurkeztuko dizuet. Ze elegantzia dauken Julenek, zuzendu gabe zuzenduz, eh? Goiuri. Elegantea tipoa. Eskerrik asko. Goiuri, bueno, plazer bat, Julen. Etorri hona, fenomeno. Fenomeno. Goiuri. Bai. La hater. Bueno. Ez daukat dudaik, nei hartzeko ideia eman zanen, bea izan zela pega hundinak jarri zitunak. Ez zitzaion gustatzen kaserio txarazpikuakin sartzen nintzanen, eta gauza gehiago. Baina nik uste konpainia honen gehala, eta denboraldi amaiera honetan, aldeula esan, nahiz eta oso zaila iruditu, kariño asko hartu gehala. Orduan Goiuri, plazer bat izan da zuekin hemen egotea, orduan zuri baita. Zalantza Esku bat eman dizut ez emateko, bueno, besarkada bat, besarkada handi bat. Zalantza gabe. Zalantza gabe. Begirune asko dizute. Nik orain zalantza dauket. Handia. Neri hostiak hasiko zaidan, edo pelota egiten hasiko den. Segituan jakingo dugu. Segituan jakingo dugu, entzuleok. Iñigo, el boss. Neregan konfiatu zuen lehenengo pertsona. Gau baten rapeatzen, nere lagunekin, bastante turbioa izan zen dena. Kaina gehiena sartu itena, sin duda hiruetatik, baina gehien kontatu nanekin bere planetako, nahiz eta nik denak rechazatu. Zu gabe ni ez nintzen hemen egongo. Orduan, eskerrik asko oportunitateagatik. Eta nik imperio bat sortze bat noizbait, Iñigo, ez eduki zalantzaik, Goazu gozeanekin. nik zukin kontatuko dela. Ai, ona noe, handia zea. Hunkitu egingo naiz, orain, malkotan hemen, tira. Bai, iruditzen zait beharrezkoa zala, hitz hauek ematea zuei, baina, guztiz eskertuta, eta bai, Iñigo, zu bakizu. Irailetik aurrera hemen espero zaitugu, Nanue. Oh, bai, non espero, egia esan. Bai. Nik zerbait esan nahi diot Nanueri. Ados. Ah, osea, Ez? Berak, ni emozionatu ingo naiz baita. Ez, bota dizkigu horrela hitz eder batzuk, eta bueltan ere, bueno, nik, Bai, nik izena badut. Beak deitu digu el boss, Haterra. La hater, El tocayo. El tocayo, bea da, el pana. Pana, El pana. El pana, pana, El panote. Panaren alde gauza bat, esan behar dut, eta uste dut oso garrantzitsua dela hau, eta Zure eduki sortzaile ibilbidean ere oso ondo etorriko zaizula hau, dala daukazula gaitasuna, nahiz eta haterra ez naizen, baina bai egin dizkizudala kritika pare bat, gaitasun handia daukazu kritika horiek entzuteko eta onartzeko edo ez bazaude ados eztabaidatzeko, baina beti leku on batetik eta beti ikasteko prest eta beti hobetzeko prest. Eta uste dut gaitasun hori oso garrantzitsua dela eta ez daukala jende askok, ze jende asko lehenengo segundutik, esango genuke a la defensiba jartzen dela, eta zuk ez duzu hori egiten eta uste dut txalotzekoa dela. Bueno, hori. Eta une honetan entzuleok Julen Manuel Txada, Goiuri Ezeiza Arandia besarkatu du, eta biak euren eserlekura bueltan datoz. Zenbat baloratzen den hoi, eta egia da igual, ez dakit nola ikasieten hoi, baina egia da, askotan saiatzen naizela, ba, bueno, bai, kritika bat okitze bat, gaur zuekin baita txiste modun hartua, baina nik nire euskera fin dingot hemendikan aurrera, eta hoi da garrantzitsuena gure bizitzan, akats bat ukitzezunen, edo zerbait gaizki zunen, hartzea aldan modu hobenen, eta aurrera joatea, evoluzionatzea. Zalantzarik gabe. Ba, Julen Unanue agurtu aurretik esan beharra daukagu, nere konpainiako kapitainak, Imanol Zubezuk, baieztatu berri didala Unanue, begizta erabiltzen dugula apunten esateko. Bai, nik proposatu du hori, baina baieztatu dezakegu, eh? Beraz, ze polita, Goiuri gauza politxako esaten, eta Iñigok esaten begizta dala, zehazki Eta txikito de la calzada sartu zaigu txatean. Zein da txikito de la calzada? Te queremos una nuer, una nuer. Txikito, fenomeno, makina. Te queremos una nuer. Txikito. Ba, Gorka, Unanuek seguraski oso gustora eramango du kulturzasteko bixera beltz berria. Bai, seguro, bai. Ni izango naiz, bueno, ja hor nago dendan. A ber, ez dakit dendan non dago, baina Bai, joango gea, seguro. Joango gea, joango gea. Egingo dugu elkarrizketa bat. Unanue, benetan plazer bat izan da, nork esango zuken elkarte baten atarian ordu txikietan asaltatu ninduzuen hartan, bukatuko genuela rapeatzen, baina batez ere bukatuko zenuenik hemen, Bueno, asalto hoi pixka bat reziprokoa izan zan, eh? Bion aldetik. Ah, ba, nik onartu nuen gustora zuekin elkarrizketa hura, eta elkarrizketa hark eraman gintuen beste hainbatetara, eta oraindik zure kuadrillako bat fitxatzeko daukagu bigarren kafean. Egia, noski, noski. Potentzial, gaitasun eta etorkizun handia ikusten diote. Bai, badaude baten bat, ez dituzunak, bat fitxatzeko dago eta beste bat adibidez, Ez, fitxatzeko, bai, zalantzarik gabe, garbi daukagu. Hoi noski baietz. Julen Unanue, plazer bat udara ona pasa eta Ibizara baldin bazoaz, ekarri handik loteria. Eskerrik asko denagatik eta plazer bat izan da zuekin kontatzea. Mila esker, musu bat. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Entzuleo goizeko 11:09 eta guk aurrera egingo dugu, zer eta lehen aldiz berriro podcastaren atal berri batekin, Pablo Zurutuza, Jokin Barriolarekin aritu da. Burutik taldeko baxu jolea duela gutxi hemen izan genuen, baina bere lehen aldiez eta sorkuntza prozesuez, hausnartu du, luze eta zabal, Pablo Zurutuzarekin. Egun on entzule. Hau lehen aldiz berriro da. Artista desberdinen lehen aldiak ezagutzeko tokia. Artelan bakoitzaren atzean beti dagoelako gazte hasi berri bat. Gaur, Jokin Barriola. Ba, nik musikakin harreman estu eduki dut txiki txikitatik. Ze, bueno, akademikoki nere familin ez da inoiz musikorik eon, zentzu hortan ni izan naiz lehenbizikoa, baina bai nere birramonak pianoa jotzezula nere amonan etxen beti ondu da piano bat, aitunak txistu jotzezune bai, eta ni txistukin jolasten nun, ez dakit, aituna, beste aituna, bertsolari zen, bueno, musika beti izan du hor. Eta horrekin jaio nintzen pixko bat. Zein garrantzi zuen musikak zure etxean? Musika, eske nere etxen beti ondo da oso presente. Ba, lehen esan dutena, aituna txistularia izan da, birramona pianista eta etxen beti eduki du piano bat o beste o gitarra bat, o nere osabak bai gitarra jotzen zuen. Asko akordatzen naiz bai esku gitarrataz, nere bi izoak, beti sobremesatan, ba, kantu zaharrak eta nola kantatzen dituen, da behin hasita ez dien gelditzen. Ba ez dakit, nere familia, ba, akademikoki igual ez da oso hezia izan <laughs> musikan, zentzu hortan, baino bai izan du hala beti plazako jendea, eta musika beti eduki du presente edozein ospakizunetako, lamentutako ere bai, eta lo egiteko, esnatzeko eta denetako daukegu. Beraz, etxean, ba, musikaz inguraturik aritu zara betidanik, baina noiz konturatu zinen zu musikari izan nahi zenuela? Noiz konturatu nintzen musikari izan nahi nula? Ba, ziurrenik bereiztu ditzaket bi etapa, osea, garraz hobe gehiago ditezke, baino behin izan zen, ba, nik baneuken, eskapen zuzeneko bat, Bustoken grabatu, eta baneuken hemen C D-a etxen, eta askotan ikusten nun, eta irudikatzen nun nere burue, <laughs> ba, eskapeko bajista bezala, hor eszenarioan iskin baten, hainbeste jende paren, eta bueno, hoi denborakin aldatu da, orain beste meta batzuk dauzke, realistagoak, gero moralki ere bai, ba, makrofestibalekin eta <laughs> dauden dilemak eta, ba, aldatu ditea, baino hor sortu zitzen nahi hoi, ez, oholtzan bizitzena. Eta gero oroitzen naiz bai, batxilergoa in aurretik, hau da, D B H-tik batxilergora pasatzeko uda horretan, egon nintzen Eijon jotzen, dela Euskadiko ikasleen jazz orkesta. Eta hor ezagutu nun jende asko, ba hoixe egin nahi zuna. Nik ez nekin realitate bat zenik, ez? Musikara bideratu zaitezkela akademikoki ere bai, eta karrera bat egin dezakezula, eta ez neuken bate argi. Eta hor argi ikusi nun, eta hor erabaki nun ja ez musikari izan nahi nula, baizik eta arriskatu behar nula eta musika ikasi nahi nula. Hoi izango zela nere lehenbiziko aukera karrera eraikitzekoan. Gainetik aipatu duzu ere, baina, bueno, kontatu diezaiogun publikoari, zein izan zen zuek ikasitako lehenengo instrumentua, eta noiz? Ba, nere lehenbiziko instrumentua dudik gabe da danborra. Ze, mo, leheno aipatu dut, nahi txistulari ezela, eta plaza gizona, beraz, eta leheno herrin leitzen izate zen ohitura igandero, udaletxek badauke arkupe bat, karrapea esaten zaiona, eta hor txoko baten txistulari jartzen zien jotzen igandetan, eta ni aitunakin jesten nintzen. Eta, claro, ba, hasieran jaitsiko nintzen, plastikozko tambor horietako batekin, umentzako ikien horietako batekin, baino, bueno, gero hazten seitu eta nik seitzen nun plazara joaten, eta teknika hartzen, eta ba, pixko bat nahi gabe bezala, o hizkuntza bat ikasten den bezala, pixko bat ba, helduri beida eta haiek imitatzen, eta ba, ikasi nun danborra jotzen. Eta gero Iruñen alde zaharren auzoan beti egon naiz militatzen danborrakin batez ere. Orduan hoixe esango nuke dela nere lehenbiziko instrumentua. Beraz, betidanik ibili zara instrumentuekin gora eta behera, probatzen, imitatzen eta jolasean. Baina gogoratzen duzu noiz egin zenuen zure lehen kantua? Uf, ba, akordatzen naiz. Ikasbidaian, laugarren D B H-ko ikasbidaian, ni nintzen pedante horietako bat gitarra ematen duna, eskatu ez zaion toki guztitara, nintzen nazkagarri horietako bat. Eta eraman nun gitarra ikasbidaira. Eta gogoratzen naiz Tarragonako hondartzan, ba besterik gabe, ez neuzken lagun asko ez da ere, ba, bestek hortxe zebiltzen bainatzen, bere zirkulotan, eta ni gitarrakin neuen. Eta hortxe hasi nintzen pixko bat jotzen, eta letra bat iten, eta melodia, ez dakit, eta hurbildu zien klasekide batzuk, eta jo, hoi zer da, ze polite da. Eta izan zen lehenbiziko gauze nik iten nuna, eta nere etxekoa ez zen norbaitek esate zina gustatu zitzaiola. Eta kanta hoi osatu nun. Hoi izan zen inun lehenbiziko kanta osoa. Baino, claro, ez naiz akordatzen, ja, nola zen. Hoi da pena bat. Hemen lehen aldiz berriro saioan, saiatzen gara, bueno, artisten lehen gaztetxoarekin konektatzen, ez? Lehen kantua idatzi zuen jokin horrekin konektatzen, eta batzuetan egia da, ba, zaila izaten dela, bueno, ba, kantuen izenak gogoratzea, lehen kantuak gogoratzea, Baina bueno, hori egitera ez geranean gogoratzen, polita izaten da galdetzea zer entzuten zenuen orduan. Azkenean askotan imitatzen dugu entzuten genuen hori, ez? Hasiera batean bereziki, zer da Jokin gaztetxoak entzuten zuena? Kontua da, nik garai hortan entzuten nula asko kantautoreoa batez ere gazteleraz, ba, El Kanka, El Niño la Hipoteca, Muerdo, ba, pixka bat jende hau. Eta nere referenteko izien, orduan kanta zen erderaz. <laughs> Eta nere ama hizkuntza ez da erdera. Da, ja, hasi nintzenen euskez gauzek egiten, hasi nintzenen konturatzen, ba, kantatu beharko dutela nere hizkuntzan, baina ez militantzia politiko batik ez deus, baizik eta ez dakitelako erderaz. <laughs> Eta ba, hor hasi nintzen euskaz egiten, eta garai horitan konposatu nituen kantak ze bat baino gehiago ziren, ere, baino ja ahaztuta dauzket, eta ez daude inon grabatuk, ez deus nik etxen jotzen nituen, eta hortxe gelditu die, niretzako da tailerreko lana. Hola ikasi nun gitarra jotzen, eta hola ikasi nun konposatzen pixko bat, eta bueno, hor gelditu da, baino ez dakit, ez naiz akordatzen kanta horiek nolakoak ziren, bakit erderaz ziela lehenbizikoak, batzuk bazeuzkan parte mixtoak eta bar, baino bestela, ba, ideik ez. Eta lehenbiziko kanta, bai, lehenbiziko kanta oroitzen naiz, tema zela, indarkeria matxistan ingurun zen. Ez dauket oso argi zergatik, bazeuken motibo bat bere garaien, baino bai, indarkeria matxistai buruz egin nun nire lehenbiziko kanta. Duela urte batzuk, jada, Burutik taldea abian jarri zenutela. Gaur egun zuen laugarren lanaren aurrean zaudete, bueno, laugarren lana kaleratu berri duzue jada, Ipuinak izeneko lana, zer moduzko harrera izan du? Jo, ba oso pozik. Ze, bueno, guk bai atera aurretik pentsatzen ginuntzela <clears throat> orain arte egin dugun lanik hobenatako bat, bo, umil umil, eh? <laughs> Baina bai guk eta bai Josu Erbitik, zeinekin beti grabatu izan dugun, pentsatzen genuen, ba, harrapatu gaituela disko honek, denai momentu hobenen, eta gero aparte Naroakin ere bai lehenbiziko diskoa izan da, ba ginun espektatiba puntu hori edo, a ber ze gertatuko den, eta jendek oso ongi hartu du, oso pozik gaude. Lan berri honek Ipuinak izena du, 7 kantuko bilduma bat da, bilduma eder bat, eta bueno, zuri galdetu nahi dizut, badakidalako letra askoren gainean zu zaudela, zeren inguruko kantak dira hauek? Ba, Ipuinak izena do, modu ironiko baten edo sarkastiko baten, ze sartua, bueno, da, inoiz egin dugun disko politikoana da. Eta batez ere klase borrokan ingurun, hausnartzen do, ba, Noam Chomskyn teoria guztien ingurun, nola engainatzen gaituen, nola, lortu nahi duen <clears throat> klase langilea konforme eon dadin, edo gutxienez distraitu eon dadin, ba hoi, banatzea klasea eta engainatzea, meritokraziakin, eta ze estrategia erabiltzen dituen sistema kapitalistak, ba, klase langilea beti izateko klase langile, ez? Eta horren ingurun egin ginen. Egia esan ez ginun aurretiken hain lan luze politikoa egin. Egia da bigarren diskoak baukela hortik, baina, claro, hazi egin gara, bai, heldutu egin gara, eta nik uste hori nabaritzen dela, disko hontan 4 urte pasa die batetik bestera, eta bueno, gure bai hazi ga, gazteka, eta nabaritzen da gure adinetan. Agian hori izan daiteke aurreko lanekin alderatuta ezberdintasun handiena, zein da zure iritziz beste lanekiko, desberdintasun handiena? Desberdintasune gazteko naroa, hoi seguro. Ba, aurretik grabatu dugun guztia eta Luarrekin izan zen, muxu bat Luarrei, por cierto. <laughs> Hortxe orain dela Bartzelonan. Eta, bueno, naroa deitu ginen, ba, Luarren ordez sartzeko edo, baino, bueno, filosofia batekin, osea, naroa ez da etorri Luar ordezkatzea. Nahi ginuna zen baita ere bere nortasuna ekartzea, eta argi gelditu da, eta diskoan nabaritzen da nik uste ahotsaz gain beste nortasun bate bai badaukela diskoak. Eta, bueno, gero aparte lehen esan dutena, inoiz egin dugun diskoik politikoana da. Eta esango nuke baita ere, burutik marka edo burutiken estiloa pixko bat asentatzen dula. Oraindiken abanikoa ireki eukitzea gustatzen zaigu eta aukeratu ahal izatea, ez, estilo desberdinen artean. Baino, bueno, burutiken soinue definitu dezake disko honek. Eta horrekin ere bai ez dakit pozik gaude, ze buruhauste asko eduki ditu. Eta antzekotasunak? Ba ez dakit, ba eske burutik da, azkenen. Ez dakit, guri beti gustatzen zaigu entzulegoa despistatzea, ez, jotzea alde batetik eta hurrengoa kontrakotik. De hecho, guain nahi ga, disko honen bigarren zati elektroniko bat prestatzen, ba, gustatzen zaigu pixko bat hoi, orduan antzekotasunek burutik izaten segitzen dula, baino, claro, pues eske guk egiten dugun guztia burutik da. Orduan ez dakit zer esan. Justu oraintxe esan duzu, lan honek badu berezitasun bat, badu bigarren zati bat. Izan ere, Durangoko azokan ibili ginenok ikusi zintuztegun bertan, zuen estanean, bigarren zati bat sortzen, ez? Disko honen bigarren zati bat sortzen, bertan zuzenean. Bertan MIDI teklatuak, ordenagailuak, dena montatuta, eta bueno, kasko batzuk ere bazeuden hon, publikoak zuzenean entzun zezan prozesu hori. Hori ere bada oso burutik marka agian jada, ez? Despistatzeko eta gauza bereziak egiteko joera hontan. Nondik edo nola heldu da ideia hau? Jo, ba, juntatu ginen Peiotxukin, gure oso laguna izan duena beti, eta bueno, berakin egin ditu ikasketak, berak saxoa jotzen du, eta kontserbatorioan koinziditu ginen. Eta beak bazeuken grina bat edo nahi bat produzitzen hasteko, eta artista desberdinekin hasteko produzitzen, kantak egiten, eta bueno, orain dabil, ba, Tata eta Denso eta jende honekin dabil lanen. Baino garai hortan, ba, guri esaten zigun, jo, zeo zein nahi dut, zeo zein nahi dut, eta izan da beti lagunez gain, beti izan da lagun pipa horietako bat, zeinak laguntzen zaion denatara eta toki guztitara joaten den laguntzea, eta mertxan aitea, edo incluso saxoa jo izan da gurekin oholtzan, eta Durangoa ere bai etorri izan zen lehenago laguntzea. Eta hortik sortu zen ideia, ba, jode Peio, egin behar baldin badugu zerbait egin dezakegu jenden aurrean. Eta ba, harrikazo bat izan zen, baino funtzionatu zuen, da Durangon konposatu ginuzen bi kanta, eta gero bere etxen findu ginuzen, claro, Durangon soinu asko da, orduan grabazioa ere ez da kalidadezkoa. Baino ideia asko findu, etxera eraman, ongi grabatu, gero Ervititik bai pasa ginen estudiotik, eta hortxe daude kanta horiek. Eta nolako izaten ari da prozesu hori? Egia da baita ere, ba, claro, gure bai hau ai gala hartzen lasaitasun osoz. Dauke diskoak, fisikoak dauke QR bat barrutik zeinen bidez entzun daitezken, ba, B aldeko kantak, ez? Eta B aldea esan zinezake, ba, izan behar duela A aldea bezain luzea edo, momentuz bi kanta daude, diela Durangon egin ginuzenak. Eta, bueno, badaude gehiago biden, konposatzen ari ga, ez ga gelditu, baino bate prisa gabe ari ga, lasaitasunez, eta egia da baita ere, gau, aroan sarrera honekin eta egutegik zapaldu gintula pixko bat presa eduki ginula disko bat ateratzeko, eta orain guztiz kontrakoa egiten ari ga. Orain ari ga, horixe, gauzek poliki poliki egiten, bakoitzek bere bizi daukeu eta launek izateu deusen aurretik, orduan gelditzen ga oso tarteka konposatzea eta plan bat balitz bezala. Ja ez dugu lana bezala hartzen. Orduan hortxe daude, bi kanta ja QR-en entzungai eta beste batzuk biden, baino ez dakigu noiz aterako dien edo eta ez dakigu plataformatara igoko ditugun, ez, igotzezkotan noiz. Gabiltza lasaitasun askoz hartzen hau. Baina uda hontan izango dituzue kontzertu asko, eta agian haietako baten batean posible da kantu hauetako bat zuzenean entzutea? Jo, ba, ez dakit. Lehen bai egiten ginuna, disko aurkezten ari ginenen, aretoetan jartzen ginun, kontzertu bukatzekoan jartzen ginun kanta bat. Eta beste noizbait, ez naiz oroitzen ongi non, igual Astigarragan edo Totemen edo, jo izan dugu horietako bat baita ere. Baino guain gau beste kontestu batera pasatzen gau, guain udako temporada da, parranda, eta hor oso arrieskatu da kanta, jendek entzun ez ditun kantak probatzea eta ez dakit, ez gabiltza jotzen, baina bueno, batek daki ere bai. Bueno, kontua da udan topera ibiliko zaretela, lanez gainezka ibiliko zaretela, eta hori beti da seinale ona, beraz, zer moduzko uda espero duzue? Ba, egia esaten nahi bazo, bira, datak atera eta atera eta atera eta atera eta ilusioa egiten du, bada zerbait, jo, kriston bizipoza ematen duna. Ze honek funtzionatzen do, ikuste zo mugitzen dela proiektue eta hoi da nahi ginuna. Baino, ilusioa ez zait pasa, eh? Baino gabiltza pixka bat ikara horrekin de, jode, denbo asko pasa behar dugu elkarrekin, karreteran, eta ber uda bukaeran ez otean nazkatu bata bestengandik, ja, ipuñaken be alde hoi utziko dugu, ja, haserretu galako, eta holaxe gabiltza pixko bat. Tentsiorik gabe, baino baita ere elkar zaintzen <laughs> hoi ez gertatzeko. Ze ordu asko die elkarrekin. Zer du azken lan honek Jokin hasi berri eta gaztetxotik? Buah, ba, dudik gabe jolasa. Jolasa eta grina eta jakin-mina. Nik uste dela nio, txikitako jokinen gauza bat eta bizi osoko jokinen zerbait. Musikaz pentsatzea pixko bat filosofiatzen, ez? Kuadrantetik atera nahi hortan eta gehien bat akatsak iten, baino hortik ikasten eta esperimentatzen eta jolasten. Nik uste hoi dela gehien definitzen duna txikitako jokin hoi, musikakiko, puta ideik ez zeukenen nola egin gauzek. <laughs> Eta guain idea pixko bat eukita ere bai, ba, filosofia horrekin gustatzen zait jarraitzea, tarteka ongi dau kuadrantetik atea nahi izatea. Jada programa amaitzera goaz pixkanaka, beraz iristen dira betiko bi galderak, zein izan da zure azken lehen aldia? Nere azken lehen aldia izan da, nik uste, bueno, aurten justo naiz, baja bat kubritzen Durangoko musika eskola eta kontserbatorioan, konbo ikasgaian, eta nere azken lehen aldia izan da irakasgai hortako audizioak antolatzea Plateruenan, pixko bat kaosa izan zen, baino oso ongi atea zen da, oso pozik nago da, uste dut gurasoak eta ikasleek bai <laughs> pozik gelditu ziela. Eta zein izango da hurrengoa? <laughs> Galdera hau iruditzen zait oso filosofikoa, baino egia esan ez dakit zer erantzun. Ze nahi dut hainbeste gauze, bai musikari bezala, bai pedagogo bezala, eta ez dakit, eta sozialki ere bai. Bueno, sozialki, ba, gehien bat gustatzen zait estreinatu behar duten gauzetan, gutxienez laun arten izatea. Hoi bai esan dezaketela. Ez dakit ze izango den, baino izatea jada ingurun dauketen jendekin eta ezagutzen nauen jendekin, nik ezagutzen duten jendekin, eta badakitena feeling bat edo badauela. Hoi izaten da hobena. Baina zer? Ba ez dakit. Entzuleok goizeko 11:29, Jokin Barriola entzuten pasa ditugu azken minutu hauek, baina bagoaz aurrera gure hurrengo gonbidatua aurkeztera hurrengo minutuetan, ba, turismoa desazkundera bidaia liburuaren inguruan ariko gara, Asier Basurtorekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Torri nirekin, maitea zaitut oso. Berria naiz auzoan. Zure lepotik nahi nuke goxo goxo. Bidean biok alai. Udan sartu berri gara eta oporretako joan-etorriak areagotu egingo dira datozen asteetan. Egia esan, turismoarekin lotutako bidaia eta egonaldiak uda garaitik haratago ere hedatu dira eta hori are eta gehiago somatzen dira turista askoren jomuga diren lekuetan. Donostia da horietako bat, eta lehenago ere aritu izan gara turismoak hirian duen eraginaz eta etxebizitzaren arazoaz bigarren kafean Asier Basurto Arrutirekin. Bera izan dugu bidelagun saio horietan eta duela gutxi argitaratu berri duen liburua izan da gaurkoan ere gurera gonbidatzeko arrazoia. Turismoa desazkundera bidaia izena du liburuak eta hortik abiatuta aipatu ditugun gaien ikuspuntutik gaur egun hiriari atera dakiokeen argazkia ateratzen saiatuko gara. Asier Basurto, egun on eta ongi etorri berriz ere bigarren kafera. Kaixo, egun on. Zer moduz gabiltza? Ondo, ondo. Mila esker berriz gonbidatzeagatik. Asier, lehen elkarrizketa hasi aurretik galdetu dizugu, lehen ere izana zara gure saioan, eta ea, bigarren kafeko galderak erantzunak ote zenituen, esan diguzunen arabera ez, beraz Goiurik egingo dizkizu galdera horiek. Bi galdera dira eta zuk aukeratu behar duzu bietako bat erantzuteko. Lehenengoa, etorriko balitz orain zinema zuzendari bat, eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo duela. Baina ezin duela kontatu guzti guztia jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezake soilik etapa bat. Etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenukeen, pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da, galdera ofizialetan lehenengoa, eta bigarrena da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta. Zure funerala, nolakoa nahi duzun, edo nola irudikatzen duzun, eta horixe bigarren galdera. Eta esan bezala, bietako bat aukeratu behar duzu. Ba, bueno, lehenengoari buruz ez dakit zer esan, bigarrena erantzungo dizut. Bai, hileta, bueno, bizitakoan ospakizun bat izan dadila, ni ezagutu nautenek elkarrekin topatuz, eta pixkat, bueno, ba, tristurari aurre egin behar bazaio, festa puntu bat bilakatu dadila, eta hoxe, gogoratzeko egun bat, eta hoxe, musika, janaria, elkartopaketa eta holako giroan. Zoragarri. Bueno, erantzunda geratu dira hurrengorako Goiuri berriz etortzen derenerako gogoratu behar dugu ja erantzuna dituela hauek behintzat. Orduan beste batzuk igual izango dira. Asier, esan dugu turismoa desazkundera bidaia liburua, bueno, aurkeztu berri edo duzula, jada badira aste batzuk zer moduzko harrera lehendabiziko aste hauetan? Ondo, pozik nago. Aurkezpenak egiten ari gea Euskal Herrian zehar eta sortzen ari da interesa. Tokian toki badaude herri mugimenduak, gai honen bueltan edo, bueno, nolabait zuzenean edo zeharka lantzen dutenak, eta horiekin elkarrizketak izateko eta, bueno, toki horietako herritarrekin ere elkarrizketak izateko balio izaten ari da. Hedabidek ere interes pixka bat azaldu dezute eta, bueno, nik, beste tresna bat lantzen dugun gai hau zabaltzeko eta, bueno, horrekin nahiko pozik, no, nahiko konforme. Asier, zuk zeuk aipatu duzun hitza tresna esan duzu, aurkezpen hauetan eta egin dizkizuten beste hainbat elkarrizketetan irakurri dizugulako, zu ez zatozela inori leziorik ematera, ezertan. Ah, ez, zalantzarik gabe. Bai, aritu naiz, gai honen bueltan, burrukan, azkenean Donostian sortu zaigun behar bat da, burruka egite hori, eta bidean asko ikasi dugu, jende askorekin harremana egin dugu, asko ikasi dugu, eta Argiak proposatu zidan, gatazka gai bat bihurtu denez azken 10-15 urtetan turismoarena, horretan kokatzen lagunduko zuen oinarrizko liburua idaztea. Euskaraz holakorik ez zegoen, eta, bueno, hori, nere gogoekin eta nere interesekin ere, ondo lotzen zen. Azken finean, nahi dugu honen inguruan hitz egin dadila, parametro berri batzutan hitz egin dadila, eta liburu batek hortako aukera ematen du. Gai korapilatsu bat dela, esango zenuke, hitz egiteko, jendearen artean hitz egiteko, konversazio gai modura ateratzeko gai korapilatsua da? Bueno, korapilatsua da konplexua delako, batzutan esaldi edo ideia sinple batzukin gainetik kentzen saiatzen gera, baina gaia konplexua da, eta bestetik, azkure puntu bat ere sortzen du jende batengan, desio pixkate kolektiboak eta individualak edo norberarenak, batzutan ez, kontrajarriak dira, eta kontraesan horrek beti azkurea sortzen du, eta gure burua mugitu beharra eragiten du, ez? Ta hortik ikusten dut, bai, badagola jende bat, ez diona zuzenean heldu nahi. Gaiaren inguruan aipatu duzu, badirela, leku ezberdinetan nolabaiteko sareak sortuta, zuek ere, zure kasuan urte askotako esperientzia, jada gaiaren inguruan lanean, zuk zenuen ezagutza hori eta gero liburuan islatu nahi izan duzuna antolatzeko edo gutxi gorabehera, nola antolatu duzu liburua? Bueno, liburuak Hiru zati nagusi ditu. Lehenengoa kokapenekoa da eta aipatzen da turismoaren historia bai mundu mailan eta bai Euskal Herrian, oso labur. Jarraian argitzen dira ere kontzeptu batzuk, kontzeptu nagusiak gai honen bueltan daudenak, eta hori da kokapena. Bigarrenean, turistifikazioaren kalteak zerrendatzen dira eta aztertzen dira. Ez oso sakon, baina bai erakusteko moduan kalte horiek anitzak direla eta arlo askotan eragiten dutela. Eta hirugarrenean jartzen gera konponbideari begira. Nik proposatzen detena da desazkunde turistikoaren bidea hartzea, eta orduan konponbide horri begira edo norabide horri begira zer egin beharko luketen erakunde publikoek, herri mugimenduek, norbanakoek, eta pixkat eredu hori azaltzen saiatzen naiz, proposamen forma ematen. Garbi dagoena da, gai baten inguruan, edo bueno, arazotzat jotzen den zerbaiten inguruan, ba, konponbide kontsentsuatu bat sortuko baldin bada, beti egon behar duela, ba, lanean hasteko oinarri edo abiapuntu batek. Liburu horrek akaso tresna modura horretarako balio dezake? Bueno, marko bat eskaintzen du. Erantzun guztiak ez ditugu, ez nik eta seguruna inork ere ez. Baino, hemen bildu ditut nereak bakarrik ez diren proposamenak, beste jende askorenak, Euskal Herrikoak eta kanpokoak eta desazkunde turistikoaren kontzeptua zer den ulertaraztea izan da saiakera. Behin marko hortan, behintzat desazkunde turistikorantz joan nahi degula adosten badegu, gero neurri praktikoak, politikak, aurrekontuak eta legeak, adostuko ditugu. Norabidea zein den garbi baldin badegu, ez? Turismoaz aritzen ari gara, elkarrizketa hasi aurretik, Asier, aipatu dugu, duela egun batzuk eta izan ditugun bero zakar horiek, ba nik aipatzen nizun, akaso beroa izango da turistak hemendik uxatuko dituena, eta zuk esaten zinean kasi kontrako ere bai, ez batzuk horren erreklamuan ero ere etorriko direla. Bai, hori urteak dira, industria turistikotik iristen direla mezuak, ba, Kantauri itsasertza Mediterraneoaren oinordeko izango dela, nolabait jasoko duela Mediterraneoak urtetan pilatutako turismo fluxu hori, bertan Mediterraneoan egotea ja ez dala hain atsegina izango askorentzat, eta orduan lurralde freskoagoen bila Kantauri itsasertzera etorriko direlakoan edo. Eta bueno, Euskal Herrian ere bada hori aukera bezala saldu duen politikorik. Asier, aipatu dugu nolabait ere, ba, gaur egun bat urte osoan zehar ez dagoela turismoa, garai batean esaten zen, ba, Donostia ez dakit, ekainetik iraila zinemaldia amaitu arte topera egoten da, baina kasik hori urte guztian zabalduta, hedatuta dago. Hainbatetan aipatu izan da, erakundeek neurriak, hor alokairuei eta jarri zaizkien topo horiek, gune tentsionatuenak, gauzak egiten ari dira, edo bueno, badirudi zerbait egiten ari dela. Gaur egun zuk ze argazki aterako zenuke, Donostiako ze argazki egingo zenuke? Bueno, gaur egun Donostia arrisku larrian dago, badira 10 bat urte, hor tendentzia arriskutsu batean sartuta gaudenak, etxebizitza larrialdia bizi dugu, milaka eta milaka donostiar kanporatuak izan dira, eta alde hortatikan egoera gordina da eta sortu daitezke atzera bueltarik ez duten kalteak. Zonalde batzuk dagoeneko bizitzeko baldintza oso kaxkarrak dituzte, turistifikazioaren ondorioz, eta herritarren gehiengoaren artean badago iritzi bat turismoak gehiago haztea ez degula nahi dioena. Hori gehiengoa da, ikerketa guztiek erakusten duten bezala. Horren aurrean, erakundetako arduradunek keinuak egiten dituzte, iritzi horren beldur neurri batean, baina aldi berean turismoaren azkundea geldiarazi behar dela esatera ez dira iristen. Orduan denbora guztian dira herritarren iritzia lasaitzeko edo kezka lasaitzeko keinuak, baina beti ere industria turistikoaren etekin ekonomiko horri oztoporik jarri gabe. Desazkundea da hainbatetan aipatu duzun hitza, desazkunde turistikoa kontzeptu bezala aipatzen ari zara, eta orain esaten ari zinenaren bide horretatik, ez? Turistifikazioa ez dakit ofizialki sustatu hitz horiekin ez da sustatzen, baina zuk esan duzuna, trabarik edo mugarik edo ez zaio jartzen. Zentzu horretan, desturistifikazioa esango dugu, Desturistifikazioa? Bide horretan, kontzeptu horren bila, ez delako bakarrik gauza azaleko zerbait aldatzea, hor sakoneko eraldaketa baten beharra dago, eta horretarako lehenik eta behin borondatea behar da. Bai, Bai, Donostian bezala munduko leku askotan ikusi da, industria turistikoak dena jan nahi du, eta etengabe hazi nahi du, eta horrela gai da bere burua ere kaltetzeko, eta gehiegi hondatzeko leku bat turistentzat desiragarri ez bihurtzeraino. Zentzu hortan bizi dugu gainturismoa edo turistifikazioa. Hori ez da turista asko daudela kalean, ez da hori bakarrik. Da gure eredu ekonomikoa, gure hiri eredua, gure eredu urbanoa, kulturala eta denetarikoan garrantzi gehiago hartu dutela, gehiegi hartu dutela turismoari begirako erabakiek. Da dena baldintzatzen duela eta baita ere herritarren bizi baldintzak. Orduan, bai Donostian, bai Bartzelonan, Balearetan eta hainbat lekutan herritarren bizitza gehiegi baldintzatzera iritsi da. Horri buelta emateko lehentasuna jarri behar da herritarren bizi baldintza horietan. Eta ikusten dugu, ba, bueno, pixkat merkatu librearen ideologiatik, ba, enpresei mugak jartzearena pixkat, bueno, arduradun horien fedearen kontrako zerbait dela, ez? Eta hor, nolabait ere elurbolaren kontua aipatu daiteke, ez? Hasieran, ba, bueno, hirian, bueno, ez dakit norbaitek akaso interes batzurengatik edo dana dalako moduagatik, ba, turistifikazio hori bultzatu bai, baina gero nolabait ere elurbolaren neurria galdu eta kontu eskutatik joan zaie erabat. Halaxe da, eta etengabe hazte hori, ba, hortaz ari gera, ez? Hasieran da turismoak aberastasuna dakar eta enplegua sortzen du, ideia hori. Gero konturatzen gara enplegu hori ez dela kalitatezkoa. eta aberastasun hori ere ez dela bertako herritarren artean banatzen. Hasieran tokiko kapitalak turistifikatzen du leku bat, eta desorekatzen du eredu ekonomikoa turismoari gehiegizko pisua emanez. Baina denborarekin eta batez ere arrakasta, ustezko arrakastarekin, Donostian gertatu den bezala, nazioarteko kapitalaren aurrean arreta deitzen du hiri horrek edo lurralde horrek, eta beraz nazioarteko kapitala inbertitzera dator bai etxebizitzan, bai turismoan eta bestelako zerbitzuetan, eta orduan irabaziak ere kanpoko kapital horren jatorrira doaz. Bertan gelditzen dena dira kalteak. Da azkenean, pues, hiri turistifikatu bat, bizi ezin diren auzoak, ordaindu ezin diren alokairuak eta bestelakoak. Desazkundearen bide horretan ikusten ari garelako, ez? Kontrako bidea etorri den horretan, hasiera batean, ba, nolabait ere atea ireki zen eta ate hori gero eta zabalagoa izaten joan da, eta gero eta enpresa gehiago eta kanpoko interes gehiago etorri dira. Desazkundearen bide hori ere horrela beharko luke izan, geruzaz geruza, pixkanaka, pixkanaka, gainetik geruza kentzen joan oinarrira iritsi arte? Bueno, neurri batean bai. Lehenbizi, larrialdi egoera ikusita, lehenbailehen mugak jarri behar dira, eta dira mugak legalak, gehienezko turista kopuru bat, hegazkin kopuru bat, hotel kopuru bat, eta mugak konplejurik gabe. Egoerak gure burua kaltetzen du, beraz, ez dugu utziko hau gehiago egiten. Holako muga batzuk gertatu behar dira. Bigarrenik, eredu ekonomikoa berregituratu behar da, beste sektore batzuk indartuz eta honetatikan langileak eta enpresak beste sektore batzuetara pasatzea erraztuz. Eta hirugarrenik, eta gizarte bezala daukagun erronka da, bidaiatzea eta turismoa bizitzeko modua, berplanteatu egin behar dugu. Ta hori ez bakarrik norbanako bezala, eta guk aukeratzen dugun hotelak label berde bat izan dezala, horrek ez digu balio, hori ez da nahikoa. Egin behar duguna da gaur egun sortu den sukar hau, bulimia hau, digeritu dezakeguna baino bidaia gehiago egitearen tendentzia hau geldiarazi. Eta gure artean ere arduratsuak izateko balore batzuk sustatu. Zentzu horretan sustatu dira. Esan nahi dut, ez dakit, ekonomikoki ez, badirudi garrantzitsuagoa dela urtero ez dakit zenbat egun munduko beste puntara edo beste norabaitera joatea, hor ere, nolabait ere kapitalismo guztia irentsi du, eta norbanako bezala dagokigun ardura horretan kontzientziazioa izan daiteke. Lehen aipatu duzu, auzoetan, herri txikietan, beste lekuetan, sareak somatzen dituzuela, ze jendearengan ze jakinmin edo ikusten duzue, zentzu horretan? Bai. Bueno, batetikan badago, tendentzia hori elikatzen duten faktore batzuk direla nagusiki, hegaldi merkeak, Airbnb merkeak eta sare sozialetako sukarra hau dena. Eta bestetik horren kontran guk defenditzen duguna da edozein antolaketa komunitario, Bai gurea bezalako plataformetan, bai auzo elkartetan, bai kultur elkartetan, kirol elkartetan, edozein lan altruista eta gertuko harreman pertsonal ez dena merkatuaren baitan ematen, hori erresistentzia hutsa da. Ahulak gea eta artaldeak bihurtzen gea gaudenean mugikor baten aurrean, Bookingeko hotelak begiratzen, edo Airbnbko aukerak begiratzen, edo Ryanairreko prezio merkeenaren bila. Hor gera oso ahulak. Ta hor jokatzen dugu industria boteretsu batek nahi duen bezala berdin-berdin. Eta berriz komunitate harreman horietan erresistentzia gera, eta hor bakarrik geldiarazi dezakegu gure hiriak eta gure lurraldeak bihurtzea merkatuak nahi duen hori. Zentzu horretan, azken urteetan, lehendik ere gordina zena, baina are gordinago bihurtu den etxebizitzaren egoeran, ez dakit, akaso turismo kontuek, hain arretarik ere erakarri gabe edo, jendeak etxebizitzaren arazoarekin topo egin duenean, hurbildu da, batu zaizue jende gehiago ingurura? Bai, da ondorio larriena hori da, seguruena bizitzak gehien baldintzatzen dituena delako, eta bueno, gaur egun, sektore batzuetan eragiten hasi zena, sektore askotan eragiten ari delako. Eta bueno, zentzu horretan guk ere gure proposamenak, lehentasunez hor ere kokatzen ditugu, eta orain etxeak bizitzeko izeneko txosten bat aurkezten ari gera Bizilagunekin plataformatik. Eta bueno, hor baditugu, azken finean etxe bizitzei bizitegi funtzioa bermatzeko neurri politikoak proposatzen ditugu. Esan duzunaren haritik garbi dago, zuen aldetik eskatzen duzuena badela, ez, hitzetatik ekintzetara pasatzea, erakundeak hainbatetan aipatu dituzu, erakundeekin ze harreman daukazue zuen plataformarekin, baduzue harremanetan zaudeten? Bueno, izaten ditugu harremanak, batzutan gehiago eta gutxiago, gaiaren arabera eta garaiaren arabera. Guk nagusiki herritarrei hitz egiten diegu. Eta guk gure plataformaren helburuak beti izan dira gai honen inguruan eztabaida sozial ireki bat eman dadila bermatzea, eta baita ere beste hiri eredu baten aldeko indar metaketa bat eman dadila gertatzea. Uste dut erakundeek, bi gauza horiek gertatzen badira, erakundeek erreakzionatu beharko dutela, nahi eta nahi ez. Datorren urtean, hemendik urtebete eskasera, hauteskundeak izango dira, udal hauteskundeak izango dira, zentzu horretan, politikoki urte garrantzitsua dator, espero duzue erakundeen aldetik halako balizko keinuren bat edo hilabete hauetan? Bueno, izaten dira hiri eredua eta hiriaren gaineko eztabaida presenteago dagon garaiak, eta bai alderdi politikoen aldetik eta bai hedabideen aldetik askotan, askoz gehiago hitz egiten da garai hauetan hiriaren etorkizunaz. Zentzu hortan aukera bezala bai ikusten dugu. Eta bestela, ez dakit, keinuak etorri daitezke, norabide aldaketak etor daitezke. Nik uste dut hori, gure plataforma baino gehiago, askoz jende gehiagoren esku dagoela, eta, bueno, bai uste dut, Donostia hurrengo urtetan gobernatu nahi duen edonori, denok eskatu behar geniokela desazkunde turistikoaren bidea hartzeko. Honek hazkundearen bidetik ez goaz ondo, kalteak larriak dira eta okerragora joan ez dadin, norabidez aldatu behar dugu. Gaur ere ilusio berri naiz, oinaze bihurtu zait. Ezin egon egon ezin gabe, odola non nahi, ta zauririk ez. Zentzu horretan, keinuetaz ari ginen, Asier, erakundeek egin ditzaketen keinuetan, baina duela gutxi irakurri dugu. Zentzu, justu kontrako zentzuan, ez? Alde zaharreko terrazen inguruan esate baterako, hori ere badelako adibide gertatzen dena ere, eta gauzak egiteko moduaren adibide bat, ez? Udalak ordenantzan egin behar zituen aldaketak bertan behera utzi dituela salatu da. Horrelako keinuek, ez dakit, ez dugu hemen ezkortasunean erori nahi, baina bai, erakundeen itxaropenean baikorrik izateko sintomarik ez dute ematen. Bueno, bai, hor gertatu dena da, lantzen ari zen prozesu bat, aldaketa baten beharra nabarmena dago, lantzen ari zen ordenantza berri bat, prestatzen zirriborroak, alegazioak eta bar, eta bat batean dena berriz hastera kondenatuak ikusi gera. Azkenean ematen du neurri burokratiko bat edo dela, baina Terraza horien ondorio kaltegarriak bizi dituenarentzat da beste hilabete dexenterako sufrimendu hori edo pairamen horrek jarraitu egingo duela jakitea. Orduan bai, desesperazio puntu bat sortzen da, baina bueno, ez gaude hemen amore emateko eta jarraituko dugu. Hori esatera nindoan, ez? Askotan badirudi, horma zahar baten aurka aritzea bezala dela, baina beste aldetik esaten diguzu, dinamikak lantzen, auzotarren artean hitz egiten, sare ezberdinak, zuen mugimendua ere bizi-bizirik dago eta osasuntsu dagoela esan daiteke. Bai, hala da. Gu nabaritzen dugu, bueno, gu sortu ginen eztabaida eragiteko eta indarrak metatzeko, eta bueno, bi helburuetan aurreratzen ari gera. Eztabaida gero eta biziago dago, eta gure posizioen inguruko indarrak ere gero eta gehiago dira. Adibide bezala esango dizut, duela urte bete mundiala Donostian jokatu ez zedin, gutun bat bidali geniola FIFara, eta ero kuadrilla bat bezala tratatu gintuzten. Urtebete beranduago, erakunde publiko guztiak turistifikazioa hainbeste bultzatu dutenak, orain mundialarena baloratu egin behar dela esaten ari dira. Orduan, batzutan aldaezina dirudiena ere, saiatu behar da aldatzen eta posible delako. Hori ere apuntatuta neukan, galdera hori egitea, ez dakit horren inguruan zuek, orain jakin dugu zuk esan da, gutun horren kontua, orain erakundek izan duten jarrera aldaketa horren inguruan ze irakurketa egiten duzue? Guk uste dugu mundialaren kalteak handiak zirela jakina zela. Hala ere, imajinatzen dut erakundeek, industria turistikoaren presioak ere izango zituztela. Orduan, dena saltzen ziguten bikaina izango balitz bezala. Baina orain benetan ikusi dituztenean baldintzak, hori herritarrei kontatzea ja, nik uste dut herritarren haserrea pizteko arriskua handia zegoela, ez? Eta zentzu hortan, ondo etorriak, holako makroeventoak baloratu behar direla diogunen taldera, baino bestalde, ez zaigu sinesgarria egiten kontrako norabidean arraun egiten ibili dena orain, norabide berri honetan patroi jarri nahi izatea. Uste dut esaldi horrekin, ezin hobeto azalduta geratu dela. Bukatzeko, Asier, turismoa desazkundera bidaia zure liburua lehen aipatu dugu, akaso abiapuntu bat izan daitekeela. Gustatuko litzaizuke liburu honek bere bidea egitea eta biharko egunean, ez dakit, ez dugu esango egoera guztiz konpondu, egoera guztiz irauli, baina horretarako balio izan duen tresna bat bezala gogoratzea? Bai, bueno, liburu hau bai, eta idatzi daitezela liburu gehiago gai honi buruz, eta zabaldu dadila gehiago eztabaida. Donostian uste dut jendeak oso piztuta duela kontzientzia gai honen inguruan, baina balio dezala ere Euskal Herri osoan zabaltzeko. Eta dagoeneko gertatzen diren gauza batzuk, pixkat gai honen marko honen bueltan kokatzeko, ez? Esanda geratu da. Asier Basurto Arruti, mila esker gaur ere bigarren kafera hurbiltzeagatik eta Donostiaren gaur egungo argazki hori egiteagatik. Bide ona izan dezala liburuak. Eskerrik asko zuei. Entzuleo, Gartxoten aste kantu honekin egingo dugu hurrengo minututxoa eta bagoaz aurrera. Ta elkar astear gaudela merezi al du ba saiatzeak. Ta elkar astear gaudela merezi al du ba saiatzeak. Bai. Keep calm and bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz Irratia. Aizu, ba al zenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxebizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995eko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu ahal izateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma Abokatuak, 611 411 868. Les, did you know I'm your biggest fan? Oh, really? I really am. Now you've met fans and you've made... Entzuleok, ba, doinu hauekin esango dizuegu agur, hain zuzen ere gaurko egunez hil zelako 2001garren urtean, duela 25 urte, Chet Atkins, minbiziaz Nashvilleen, Tennessean, 76 urterekin, ziurrenik, country estiloaren eta rock, gitarra elektrikoaren gitarrista, ba, eragin handienetako bat, izan zen, eta atzetik etorri ziren askorengana berebiziko eragina izan zuena. Ekoizle lanetan ibili zen Elvis Presley edo Roy Orbison bezalako artistekin, eta askok Mister Guitar bezala ezagutzen dute. Gaur egun oraindik, ba, gitarrista handi askoren eskutan Gretsch, soinu hori, nolabait 50eko hamarkadan, ba, Chet Atkinsek eta Gretsch, etxeak sortutako elkarlan, horri edo nolabait dagokion, arrastoa da. Countryan, rockabillyan eta aipatu bezala rockean, rock and rollean, ba, ikaragarrizko eragina izan zuena, eta gorputz hutseko edo nolabait, hollow eta semi-hollow gitarra horien, ba, harreman, hori Gretschekin sortu eta historiarako gitarrak, utzi dituen, gitarrista. Guk badugu lagun bat, haren, gitarra bat erostera Nashvillera joan zena, eta anekdota hori inoiz kontatu dugu hemen Ander Zubillagarekin, baina gaur, ba, hain zuzen ere, Chet Atkins eta beste, bueno, ba, gitarra modelo bati izena eman zion, gitarrista handia, Les Paul, biak elkarrekin I'm Your Greatest Fan bat, fan, barkatu, kantua, ba, sortu eta hemen zuekin elkarbanatzen ari garena. Julen Goikoetxea Orbegozo, datorren, astean ez dugu bigarren kafean ikusiko, baina larunbat honetan, turraren kontakizunean luze eta gozo ariko gara, egunero, egunero. Hementxe izango gara. Ondo Ba, entzuleok, bagoaz, esan da bezala, Chet Atkins eta Les Paul, I'm Your Greatest Fan. Yeah, and you had another one that you played that was great, Rebel Rouser. Do you remember that one, Chet? That was fantastic. And how about Carl, how about Guitar Boogie Woogie? That was a great number. Les, I didn't do any of those tunes. Believe me, you were right on top of it. You know, I've listened all those days, and I've tried to learn your country ways, because I am one of your biggest fans, Chet. Les, if you were my fan, you'd remember licks like this. And this one. Oh, that's so good. I can't hardly stop playing. Well, Chet, I wouldn't mind if you stopped. And I got the new medical journal, and they got a cure for this now with a new antibiotic. Because you see, I am your greatest fan. Don't talk about me, Les. I'm your fan. I'm really touched. Why don't you get a thumb pick and learn to play that thing right? I got a thumb pick. I duck the CB rig and hike my way back to Jersey. If you get a thumb pick, you could play with yourself. Now you tell me. I also like Django Reinhardt and Lenny Breau and Mary Tyler Moore. Yeah, I like Horowitz too and Sparky Lyle. You're crazy. I don't want to record with you anymore. Just one more album. You hurt me. Saying you know all my tunes, you don't know any of my damn tunes. Keep calm and Bigarren Kafea.